Egun honeta agurterdi pilotazaleok, Iruñeko Labrit pilotaleku ederretik. Gaurkoan partida bik osatuko duten jaialdia. Emateko asmoarekin etorri gara Iruñeraino, lehendabiziko partidan lehiaz kanpoko neurketa bat ikusiko dugu. Ados pilotaren binakako txapelketan nagusian aritu diren lau pilotarik jokatuko duten hain zuzen ere. Eta bigarren partida gisa Ados pilotaren binakako txapelketan nagusiaren lehendabiziko finalerdia ikusteko abagunea izango duzue YouTubetik zuzenean eta baita bihar gauean Amaika telebistaren bitartez ere, 10 inguruan hasita. Lehendabiziko honetan lehiaz kanpokoan Andre Aldaregiak eta Ane Mendiburuk jokatuko dute Gorriz. Eta haien aurkan Aroa Etxekolonea eta Irantzu Etxebeste ariko dira Urdinez. Aipatzeko modukoa da, lehendabiziko partida honetan arituko diren lau pilotariak nafarrak direla, 30 urte ditu Andre Aldaregia Latasarrak, 18 urtekoa da Ane Mendiburu Andrearen atzelaria, eta aurkariak berriz, aurkarietako bat berriz Zubietarra, Aroa Etxekolonea eta Irantzu Etxebeste Beratarra. Hauxe izango da beraz, esan bezala, Aldaregia, Mendiburu, Etxekolonea, Etxebeste gaurko lehendabiziko partida. Eta ondoren jokatuko dute Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak, Ainoa Rubizta Infanteren eta Leire Galeanoren aurka txapelketa nagusiko lehen finalerdia. Eta gaurko emankizunetik aurrerakoetan, ondorengo 3 emankizunetan, gaurko hau barne, gaurkoa kontatuta, berritasunekin datoz, izan ere, azpian koadrotxo batzuk ikusten dituzue. Lehendabiziko partida jokatuko duten pilotariak zeintzuk izango diren iragarriz eta bigarrenerako koadroak ez ezik, pilotarien argazkiak, fitxak eta estatistikak ere izango dituzue. Horiek bigarren partidarako berritasunak izango dira. Baina hori ere aipatzeko moduko iruditzen zait, guri pantaila jarri ziguten orain 2 aste eta faian, eta emankizunak aurrera egingo duenean ikusten joango zarete berritasun horiek guztiak. Baina dira orain lehian sartuko gara bete-betean, lehian baino hobe geure esana zuzenduta lehiaz kanpoko partida honetan. Hortxe dira lau pilotariak, Aldaregia, Mendiburu, Etxekolonea eta Etxebeste lau kuadroterdiaren inguruan ipinita. Lau pilotariek kiroltasun osoz bostekoa elkarri eta Nafarroako Pilota Federazioko Mikel Sarasa epaileak Leon Castilloa gora, kolore gorria agertu du txapa borobilak eta hortaz gaurko jaialdiari hasiera emateko ardura Andre Aldaregiak izango du. Baldin eta sakea kontatzeko moduko pilotaka da. Bada behintzat, gaurko lehen partida aski tentagarri eta polita, eta bigarren partida zer esanik ez. Jera Iturriaga iritzi emaile lanetan ariko zaigun agurtu behar dut. Egun on Jera, gaurkoan jaialdi ederra, hemen Labriten programatu duzuena. Bai, nik uste baietz ez, egun berezie denantzat, txapelketa luzea izan da, maila haundiko txapelketa, eta une gorenera iritsi da, ez, finalerdik, gaur, hemen lehen finalerdie jokatzeko desiratan egongo die pilotarik, eta, partidu hau ere aurrekoa politie kantxan ikusteko, eta nik uste, egun berezie bizitzeko osagai guztik daudela, ez. Badira jada 4 hilabete, txapelketari hasiera eman zitzaionetik Latasan, abenduaren 15 urrun geratzen da, bazirudien txapelketa luzea izango zela, baina badator, azken geldokira Antzuola gertu dugu, 2 hiri pasa behar ditugu horra iritsi aurretik, Miarritze datorren astean eta gaur bertan hemen Iruñean izango dugun jaialdi hau, eta gero finala baizik ez da geratuko hau, amaitzen ari da bitxanaka. Bai, alaxe da ez, aurkezpenen uste ginunez, oso luzea zela txapelketa, luze joko zula, baina konturatzeako iritsi gazken txampa ontara, ez, eta hori seinale ona da txapelketa motzin zaiulako, egi esan gogo hundik ingin den txapelketa hau jokatzeko eta konturatzeako finalerditan sartuta eta gogoak bai ez, azkeneko partidu jokatu eta ikusteko ere bai.
Eta lehendabiziko partida honetan aldaketatxo bat egin duzue binakako txapelketan aritu biren bikoteen artean, Narua Etxekoloniaketan Mendiburuk osatu baitute bikotea txapelketan eta gaurkoan alderantzizkatu dituzue. Andrea Aldaregia Kolat Ruiz de Larramendi izan du bizkartzain, gaurkoan han Mendibururekin jokatzea egokitzen ari zaio eta Narua Etxekoloniak anerekin jokatu beharrean ordezko lanetan aritu den Irantzu Etxebesterekin aritu beharko du gaurkoan. Bai, azkenen ja jaialdi bezala hartzen da, txapelketako partiduek kasu hontan, eta pixko bat aldatzea ere zago gaizki ez, azkenen txapelketan zehar karrekin partidu asko jokatu ditue, gaur partidu berri bada, beraientzat disfrutatzeko partidua, azkenen jendea behide onda eta labriten jokatuta beti berezi izaten da, eta partidu hona eskaintzen duten. Han Mendiburu ongo da behar bada Lauretan Urdurien, hemendik gertukoa da Uhartearra, eta lagunak eta hemen izango ditu inguruan, eta horrek beti sortzen du. Nahi ez da ere beste zirrara berezi bat gorputzean, eta zirrara ez ezik baita tentsio eta urduritasun puntu bat ere. Bai, alaxe da azkenen, beti esaten du ez, etxe ingurun edo gertu jokatzen duzunen, jende gehi hurbiltzen dara ezagune, eta horire naharituko da, baina ikuste ohitutare badaudela da honeko, eta horrek ez diela gehiegi eragingo. Sartzaile eta jolaserako gogoz etorri direla ematen du lau pilotariak partidaren hasiera honetan. Lehendabizikoa Andrea Aldaregia galdu du, orain txapara Narua Etxekoloneak bidali du pilota, baina aurrean ohi duten moduan jostari bi aurrelariak oso sartzaileak dira eta tanto ugari amaitu ohi dute ondo baldin badira bintzat, eta gaur lehiaz kanpoko partida izanik nik uste tanto sorta eder bat bukatuta joango direla etxera. Bai, gaina txapelketatik kanpoko partidutan lasaixe hori jokatzen da ez, zain beste tensio izaten normalen, eta nahiz eta egun berezie baden, txapelketatik kanpo izate horrek ere lasaiego jokatzeak hartzen da normalen. Erdiko sakea izan da Andrearena, eramaterik ez du izan Irantzu Etxebestek, eta hori dela gauza bi eta bat. Ipini dira aurretik markagailuan Latasarra eta Uhartearra, oraintxe bueltatu dio pilota Irantzu Etxebestek Andrea Aldaregiari, eta badator Andrea apurka sake ateratzerak Orrikaldiariekin, pilotari pumpa eragin eta beste tanto bat martxan ipini du, Irantzu kongi erantzun dio, eta nekiru tartutik ero pilota luze hastin du goigoiko lauzar arte. Etxebestek ez dio Mendiburuk beste altuera eman pilotari, baina atzean luze jartzea lortu du, oraingoan bien tartera Aldaregiak, Etxekoloneak jaso, Bipareta lege zaharrean Etxekoloneak jaso, atzera Aldaregiak, bolea Etxebestek, dejada txokoan Mendiburuk, beste dejada batekin erantzun dio jokaldi horri Etxebestek, eta azkenean jokaldiz nahasia izan den tanto honek, saria eman die Naroari eta Irantzuri, tartean ez dakit noren eskumuturreko bat erori da kantxara, eta horrek traba egin die tantoaren azkenengo tartean lau pilotariei, baina ez da parteko eragozpenik sortu ikusten denez, eta badator sake ateratzera Naroa Etxekolonea Zubietarra. Beste tanto bat jarri du martxan, sake gaiztoa ezkerparetara itxatxirik ipini duena. Etxekolonea bien tartera luzen, Andrea bere tokitik ateraraztera, hain segur oraingoan atzera. Baina frontisar dira, hanek besoa luzatu, eta pilota laugan jarri. Etxebestek luze, eta Mendiburuk laburxiago, altu era eman dio pilotari. Etxekoloneak, Aldaregiak bajatu, jaso Naroak, Mendiburuk atzera, Etxebeste jarri da orain aurrelari lanetan, atzelari lanetan nobesan da, aurretik atzera eta atzetik aurrera biak, nik uste hor aurrean ongi moldatuko direla, eta gero goleat saiatu da Etxekolonea. Irantzuri pilota txar bat kentzen, eta bera bidali du pilota, eta 3 eta 2 jarri dira aurretik han eta Andrea markagailuan. Bai, hasiera hontan hortxe tikitaka bizin ikusitu aurrelarik, atzelarik atzetik ere sendo, eta Irantzuke joera hori ez, aurrea joateko, aurren ere
ibiltzen delako eta ongi moldatzen delako, orduan, bueno, ez du eragozpenik ez, esan duzun bezala aurrekalde hortan jokaldik iteko eta behin baino gehiotan ikusiko dula hori ere. Aurrelaria da, edo urtearen zatirik handienean behintzat aurrelari jokatzen du, udara da, behar bada aurrean zeinatzean gehien jokatu beharko duen denbora sasoia partida gehiago eta lagun desberdinak udaran izaten direlako neguan eta udazkenean baino maizago, baina atzean jokatzeko inolako eragozpenik jartzen ez duela begien bistakoa da. Bai, bitan moldatzen da ongi internature, tarteka bitan ikendo, eta, igual aurren egia da gustora xio ibiltzen dela, aurrelari delako, baina atzen ongi moldatzen den pilotaria da. Eta beste nabardura bat ere aipatuko dugu Irantzuren inguruan, ostegun arratsaldean uste dut egin zenutela hemen partida nagusirako material hautaketa eta orduantxe izan zenuten ados pilotako pilotarietako batzuek entrenatzeko aukera, eta bertan sentsazio oso onak izan zituela. Aipatu dit partida hasi baino lehentxeago Irantzu Etxebestek, beraz kantxara gorkoan jokatzera ongi etorriko den seinale. Bai, hoxe pilotak aukeratu ondoren entrenamendu saio bat izan zen, eta hor bai finaleko protagonistak tartetxo baten ibilizien entrenatzen, eta gero Irantzu eta Naroa berare hemen izan ziren, eta bai, sensazio honekin bukatu zuen denak eta gustora ez, gaurko eunei behile. Iruna markagailuan, 4-3 jarriko da bikoteetako bat aurretik. Antonek argituko du Uraxe zein den. Etxekoloneak bien tartera luze. Hanek eskatu eta atzeratu. Etxebestek hiru tartitik luze. Lautik hanek bien tartera. Etxebestek eskatu, Gerri esartu eta honek ere gibelera. Etxekolonea sartu da, Irantzuri atzera ere laguntzearen aldaregiak jaitsi. Irantzuk eraman bai, baina gehiagitxo behar baino gehiago zabaleratu du. Beratarrak bere pilotaka da, zeina zenbatzeko modukoa ez den izan, 4-3 aurretik berriz ere aldaregia eta Mendiburu. Bai, ongi bazartuako pilota izan da, eskue ongi sartu dio, baino gehiegi zabaleratu do eta kasu honetan zabalera joan zaio. Orain arte ez dute inoiz lortu. Naroak eta Irantzuk aurretik markagailuan jartzerik. Bat eta huts, 2 eta bat, eta ez bat eta hutsean haiek izan ditugu aurretik, eta ordutik 2 eta bat, 3 eta 2, eta orain honetan 4 eta 3koan aldaregia eta Mendiburu dira aurretik, eta eurak ari dira behar bada erasoan gehiago, eta urdinak gorrien erasoaldien menturan jokaldia egiten saiatu da urrundik Andre aldaregia, baina txapazpira igorri du pilota zuzenean. Andreak galdutako bigarren pilota partidan sartu arte beharko dute pilotaka da askoko tantoren bat gorputza berotzeko. Bai, alaxe da ez. Nik usten Andrea bera nahiko jostari hasi dela ez, hor aurren jokaldiki nahi hortan, eta momentuz sorte handi gabe ez, saiatu denetan txapazpira joan zaio, eta ikusko du hemendik aurrea geixio asmatzen hasten den. Horrek ere aditzera ematen du gaurko ez dela txapelketako partida. Aditskidantzazkoa edo lehiazkanpokoa baizik. Bai, azkenen, ezberdine batzutan jokatzen da ez, tentsio horrek eta irabazi behar horrek azkenen, askotan igual gutxixo arriesgatzea eramaten zaio, eta jaialdi bat, jokoan ez erreza honen, geixio atrebitzen za normalen ez. Eta alako partidekin ikusleak gehiago gozatzeko aukera ere badauka. Hala izaten da, bai, azkenen jokaldi gehiago ikusten badie eta erasokorrago pilotarik, nik uste jendeke gehiago gozatzen dula, eta guaingoane Andreak asmatu do ez, hor txostin da. Andreak bien tartera bidali du pilota, txosta joarazi eta Etxekolonea Zubietarrak eramateko aukerarik ez du izan. Ez da eskua sartzekorik ere, zarte oso jikia izan baita. Txosta jotzearen eta pumpa egitearen artean, 5 eta 4 aurretik berriz ere gorriak eta tarte labur bat bera ere hartu gabe, badator sakera, etorri da sakera. Beste tanto bat abiaraztera. Andrea aldaregia latasarra. Bera sartuko da jokoan. Ez du eskuan pilota behar bezala sartu.
Eta Etxekoloneak bien tartera. Anek arrapostu egin dio, pilotaka da horri, Naroak jaitsi, Anek eraman. Agirez kantxaren erdira Naroak, bipareta Andreak, Naroak bildu eta Anek atzera, eta atzerak akorrik eta presak etorri behar irantzuk, baina jaso. Hala eta guztiz ere, Andreak berriz ere jaitsi, ezkerrez altuera eman, pilotari altuera eman, eta bere buruari tartea eskaini. Berriz ere kokatze aldera, irantzu Etxebestek oraingoan atzera. Eta Mendiburuk jokaldi klase berberarekin erantzun dio pilota horri. Etxebestek eraman, Andreak zabaleratu. Naroak jokaldia txokora, Andreak bere burua lurrera botata jaso, kantxaren erdira indarrean Naroak. Anek bolea zeraman eta hor jokaldi egiten alegin du da. Irantzu Etxebeste, baina txapara joan zaio, lau pilotariak oso jostari hasi dira. Baina txapa eta txapazpi batzuk harrapatu dituzte. Jokaldi alegin horietan guztietan, Jera. Bai, oain oso ongi botatako dejada izan da ez, irantzuk berak oso ongi jendun jokaldi da, baina txapara joan zaio. Eta irantzuk berak eskatu dio, epaileari Mikel Sarasari, partida geratzea, lehen da biziko zetorri dira. Etxekolonea eta Etxebeste atxeden setera partida geratzera, hemen txapelketako partidan bezala launa atxeden tarte hartzeko aukera izango du bikote bakoitzak. Eta hemen ez da ezer jokoan, baina arnasa berritzeko eta partidan gehiegi aldentzen baldin bazaizki aurkariak, berriz ere partidaratzeko, berriz ere partidan sartzeko, behar badagakoak izango dira. Etenaldiak. Bai, kosta egin da labriten jokatzea egia esan ez, lurretik oso gutxi ateratzen da normalen pilota, nahiko partidu gorrak ateratzen diez, bueno, hoxe pilota gehiago gelditzen delako eta pilotari askotan eman bartzaio tantoa lortzeko, eta nik uste hori nabaritzen dela ez, eta bueno, materiala bizixegoa jartzeare posible da pilota leku hontan horregatik ez, lurren deixente jaten do pilota lurrek eta gutxi ateratzen den hortan, ba, bueno, asko gortu ditekelako partidue. Eta ez dakit nire irudipena izango den edo berez pilotalekuaren ezaugarria, baina esango nuke Zolak distira pixka bat handiago ez ote duen, orain urrengo San Ferminean etorri ginenean kantxaren egoera zaintzen alderatuta gaurkoan hemen daukagunarekin, eta behar bada horrek pilotalekua azkar egiten du eta horrek ere eragina izan lezake jokoan noski. Bai, ikusiko da ez, azkenean bueno, hemen hautatu gabeko pilotakin dabiltze, bueno, oinegokik ikusituenak jokatzeko, bigarrenan ba horre azkenen ibilizien hautaketa prozesu hortan, eta ikusiko da ez, hautaketa oiegoki izan zen, gustora dauden aukeratutako pilota horiekin eta lurrak ba ze eragine dauke. Etxekolonia eta Etxebeste xelebre ibili dira aurreko kuadroetan zein nora pasa jakin gabe, oraingoan atzeko lanetan, atzelari lanetan ari da Etxekolonea eta aurrelari zegoen Etxebeste harik eta atzera etorri behar izan duen arte, eta horratzera joan zaion hartan biltzerik ez du izan irantzuk berak, azkenean atzeraka etorri eta pilotaka da jotzeko denbora tartea ez da oso luzegia izaten, eta begien bistatik pilota galtzean batzuetan lanak are zailagoak izaten dira, eta horiek guztiak zirela medio eramaterik ez du izan irantzu Etxebestek, eta gauzak horrela zazpigarrena egitea lortu dute Aldaregiak eta Mendiburuk. Bai, igual sendoxeo bikote gorria ez, inda galdu ba igual gutxixeo, bueno, bai, igual indakoak gehiagi ez dauzke Andrea, baina galdure gutxiten nahi die, eta urdinek ba geixo asmatzen igual aurrekalde hortan, baina irantzu igual atzetik ba akats geixo egiten ez, orduan, bueno, nik uste momentu honetan nahiko berdindu edila partidu eta ikusiko da nondik nora di joan. 5 eta 7 markagailuan hor kantxaren erdira zabaltzen hasi da pilota Naroa Etxekolonea ez zuen aparteko ezer, baina biltzerik ez gero Andre Aldaregiak jokaldi egiten hasia zelako. Akaso? Bai, hemen, bueno, ikusiko da ez, azkenen lau pilotarik beraien maila ematen baldin badue oso pareko joango da bukaera arten ikuste partidue, eta bueno, a ber, mendik aurrea ze ikusten du.
5 eta 7 markagailuan, pilotaka da zaila jarri dio atzean Etxebestek Mendibururi, Aldaregiak moztu, txokoan utzi du. Etxe Koloniak oraingoan Zubietarrak berak bildu, eta Andreak zabaleratu. Kontrakantxatik bildu eta bien tartera. Etxe Koloniak, Etxebestek txokoan deja da. Ezkerrez Jaso eta Altxa. Aldaregiak oraingoan atzera. Ez du eskuan behar bezala sartu Etxebestek, Mendiburuk atzera. Etxebeste berriz ere pilota ia begien bistatik galdua zuela jo beharrean aurkitu da. Eta bipareta alegin hori ustela izan da. Txapazpira joan baitzaio, baina horretarako aukera gehiago izango da gaurko partidan, lehiaz kanpokoa izateak arriskatzeko aukera handiagoak ematen baitizkio pilotariari. Bai, eta ongi botatako bipareta zen, ez? Horre jokaldin bete-beten sartuta zeo, baina egia da indar gehixo eman bartzaiola, ez da hain erresateatzen hemen ezkerpareta hortatik, eta goengoan Txapazpira joan zaio. 6 eta 7 markagailuan, eta gaur hartu naiz, Mikel Sarasa epaiarentzat lan gutxiago, lan txikiago izango dela. Pantaila bat bada hemen, larun batero Giztaseme profesionalen partidetan piztu ohi dutena Euskal Telebistaren erretransmisioa jarrita, baina gaurkoan ez dute hori piztu, eta beraz jokaldi zalantzagarriren bat egon ezkero epaiaren begitan zioak izango du balio, eta ez pilota zalearen epaiak alde horretatik ere lasaiago ibiltzeko moduan da Sarasa jauna. Bai, azkenen horrek presio estra bat ere jartzen du, ez? Egia da ez errepikapenak beste lakoa esanagatik, ez, epaiek beti bere bertsio horrek balio dola, ez, baina gero ikusten denen eta ez badu asmatzen, beti pilota zalen presio hori nabaritzen da, eta kasu honetan, hori gabe ibiliko da, eta nik uste horrek ustoago ikiaiko dola. Sake gaiztoa Aldaregiak, eramaterik ez Etxebestek, 9 eta 6, ez da bereziki, beste partida batzuetan aipatu dugu, ez dela bereziki Andre Aldaregia sakatzaile petoa, baina 4 hilabete luze hauetan izan du horixe hobetzeko tartea eta partida batzuetan ederki asko sakatu du. Bai, komentatu txapelketan zehar, ez? Azkenen sakatzaile bezala igual ez ginukela Andrea jarriko, baina baztertzen duen pilotari bezala bai, eta pilota ongi baztertzen eta ezkerparetan sartzen badaki, ez? Eta hor askotan mina handia egiten da, naiz eta indar handiegirik ez eman. Sake gaizto hau ere baztertua. Etxebestek ezkerrez eraman aurrekoa ez du jasotzerik izan. Hau bai ordea, Etxebestek berak atzeratu, eskuan pilota behar bezala sartu gabe adierazitako kexa horiek aditzera eman didatenez, atzera Aldaregiak, Etxebestek eskuinez jaso. Eta Andreari jokaldirako aukera guztiak kendu. Hanek atzera, Etxebestek aurrealdera berriz ere, txokoan dejada, ederra Aldaregiarena, baina Txapazpira joan zaio, merezi zuen jokaldi horrek. Gainean izatea, baina azkenean zentimetro batzuk goraxiago beharko zuken, tanto izan zedin horrek. Bai, oso larri, ez? Nik uste hori txapa jodun seinalea oso ongi botatako dejada izan da, baina kasu honetan txapara edo pixko bat hor joan zaio pilotaka da hori, baina ongi botatakoa, ez? Batzutan zorte hori behar izaten da, kasu honetan Andrean alde erori. Guk txapa soinurik ez du baditu, hemen hauko mikroak jarri dizkigute eta behar bada entzungailuekin egoteak ez du horretarako laguntza handiegirik ematen, baina parte laburra izan da Txapazpiaren edo Txaparen eta Frondisaren artean, baina azkenean laguntzatxoa Etxe Kolonearentzat eta Etxebesterentzat. Jokaldi polit, baina antzu horretan 7 eta 9 markagailuan beste tanto bat martxan hemen Iruñeko Labriz pilotalekuan gaizto jarri du Aldaregiak, Etxebestek eraman. Bien tartera luze Andreak, ezkerrez jaso irantzukia pasatako pilota. Andreak irekin, Aroak eraman bai, baina barruan ez da izan hori. Kontrakantxan izan da, biltzen saiatu da. Pilotaka da jotzeko hastia eman dio Aroari, baina kontrakantxarako bildu du, eta ez Frondiserako. Bai, nik uste horri igual bukaeran pixkoat jokaldi egiten saiatu dela Zabalen utzi nahi zula pixkoat aldatzeko jokaldi hori, eta Zabalera joan zaiola.
Galdutako bigarren pilota izan du hau. Zubietarrak 10-7 marka gailuan berriz ere. Latasako aurrelariak Andre Aldaregiak berreskuratuko du sakea. Luze jarri eta luze ez ezik gaizto ere bai, Irantzuk eraman. Andreak atzera. Irantzuk lau eta laurdenetik luze. Mendiburuk ezkerrez ireki, jokaldia ona da. Tantoa egitea lortzeko bezain ona. Hain justu ere. Horre, Naroa Etxekolonea ez ustean harrapatu duenik ez dugu esango, baina ez dio tarterik eman pilota eramateko, oinak tinkatzeko tarterik ere ez baitu izan. Besteak beste eta hankageldian jotzeak beti ekartzen dio jokaldia eramateko aukera horri zailtasun handiagoa eta honetan ez du eramateko aukerarik izan Etxekoloneak. Bai, azkenen Laurritek zoru helen oipatu du ez, pixkoa zekena dela eta ez dela ingei ateatzen, eta beti behartzen zaio pausu bat gehiago ematea ez. Azkenen uste oso hortzaudela, iatu zala pilotara defenditzeko, baina beti pauso bat gehiago eskatzen do, eta nik uste batzutan hori gertatzen dela ez. Pausu hori eman gabe gelditzen zala eta uste zinuna baino urrutio duzula pilota ez, eta hori nik uste behin baino gehiotan ikusiko dula. Bigarren erdiarekiko lanetan sartzear, Etxekolonea ez. Aldaregia eta Mendiburu eta hasi dute hauek bigarren erdiko tanto kopuruaren bidea. Txokoan Andre Aldaregiak egindako dejada eder bati esker. Hor punpagoran utzi du pilota txokoaren inguruan. Aurkariek eramaterik ez dute izan eta txalo jo diote Andreari ona bildutako zaleek txalo jotzeko moduko izan baita. Bai, jokaldia bera. Alaxe da ez, aurrekoa txapara joan zaiola esan du eta antzeko jokaldia zen. Guengoan berriz txapatik gertu zen berriz baina bikain botatakoa izan da eta guain esan duzun bezala merezitako txaloak. 12 eta 7 marka gailuan, beste tanto bat martxan. Zeinaren gidaritza atzelarien artean baitago. Etxekoloneak atzera. Andrea Sardadin bezain atzera ez, Andreak bildu. Txokoan jarri. Etxekoloneak dejadan, txokoan bertan. Andreak eta gero txokoan luzexeago jarri du pilota. Etxekoloneak abiatu da, Mendiburu abiatzen hasi da. Iristeko denbora eman dio, baina gaiztotu azijoak ion eta jasotzerik ez. Horren bestez, 8 eta 12 eta berriz ere urdinek lehen erabili duten pilota, atera dute, kantxara. Bai, nik uste, hoxez, berak uste zuna baino gehiago baztertuz dela pilotari ezkerparetan, bestela errex iritsi delako ane, eta gero, ezin izan do pilotari berden jarri ez. Pilota hau nabaria da, gutxiago ibiltzen dela eta hortaz motelagoa dela, eta orain honetan sakera ez da behar bezala jarri, botearen ezagugarrietara akaso ez delako ohitua egongo, hane oso gutxitan ibili gaitute pilota hau, bitantotan aurrena eta oraintxe bigarrenik eta pilotara jartzeko tartea beharko duanek, baina nik uste jada hartuko ziola pilotari motelaren tankera. Bai, asko jaten do hor lurren esan gelditu iten da pilota ez, eta jartza pixkoa kosta iten da, baina pixkoa tibiliala pelota honekin seitun jarriko diela pilotari. Atzera gabe azken sake hau jasotzera joan denean ikusi dugu nola eman dituen 3 urrats aurrera. Punpa txikiagoak ez ezan lekuzkan poharra batu. Tantoa jokoan da eta pilota berotu hartzen ikuste ez dela asko arrotuko eta berotzen denean ere ez dakinik zenbaterainoko arrotasuna eta grazia izango duen material honesek. Txokoan Irantzuk ez du pilota eskuan behar bezala sartu, baina min egiteko adina indarra eman dio pilotakadari, hanek zabaleratu eta Etxekoloneak 3 tartetik bildu. Aldaregiak Ornabikoa. Etxekoloneak bildu eta bien tartera, eskuinezanek 3 tartetik luze, Airez, Naroak. Aldaregiak ireki, Etxebestek zabalean dejada, eramaten alegindu da Andrea, baina altxatzeko tarterik ez du izan. 9 eta 12-kotik 10 eta 12-kora pasa gara, Irantzu izan da hor jokoa aldatu duena, zabaleraino korrika joan eta
hortxe bertan jokaldi ainako egiten hasita, eta jokoaren dinamika eta tantoaren ekimena aldatzeaz gain, tantoa lortzeko aukera ere eman die, dejada horrek Etxekoloneari eta Etxebesteri berari. Bai, oso ongi botatako dejada izan da hor Zabalen. Normalen, egia da Andrea defentsa ikaragarri edula eta horitakoak ere ematen ikusi dula, oraingoan ikaragarri saiatu den arren, ezin izan do pilota hori defenditu, baina ongi botatako dejada izan da Irantzun eskutu. Eta laxe baditu bi eginak dejadaren bitartez, beste egindakorik ez dauka, eta beste galdutako bi ere bai, Irantzu Etxebestek. Andrea da orain arte egindako gehien eta galdutako gehien duena, egindako adina galdutako, 5 egindako, sakez bi eta moztuta atzera jota eta dejadaz bana, eta galdutako beste horren beste 5, hanek galdutako horik ez du, irekita egindako bat bai, eta Naroak ere hanek egindako beste tanto dauka, bukatuta bat txokoan eta galdutako pilota bi. Eta aipatu badugu, hanek galdutako horik ez duela izan, Onatx berak galdutako lehendabiziko pilota, txokoan dejada egiten saiatu da eta txapazpira joan zaio, baina hemen ere deserosotasunez egin behar izan dio aurre kolpaketari, hankageldirik jo behar izan du eta pilota gainera etortzen hasia zitzaiola, gainera zetorkiola jo du ezkerrez eta dejada egiterik ez du izan, tanto bakarrera jarri dira. Gauzak horrela, Etxekolonea eta Etxebeste 11 eta 12ko emaitzarekin eta partida ekartzea ere lortu dute atzean sake gaiztoa jarri du Naroa Etxekoloneak eta ura inolako erantzunik gabe geratu da eta launakoaz geroztik egiterik izan ez dutena 12koan egin dute Etxekoloneak eta Etxebestek. Birritan izan dira markagailuan aurretik, bat eta hutsekoan eta ez, birritan ez, behin bakarrik, bat eta hutsekoan hain zuzen ere, eta bigarren aldiz jartzerik baduten markagailuan aurretik berriz ere sartu da jokaldia egiten ahalegintzera Naroa Etxekolonea eta horre ere presa izan da behar bada okerraren eragilea. Bai, zailik dioik airez sartzeko bagoitik bera datozen pilota hoik, normalen erresagoa da ez, indar pixko batekin datozen pilotak horrek bate indarrik etzun eta hor, sartu den bezala sartzeko, etzen hain egokie eta horregatik ikustei bera joan zaiola. Galdutako 3. izan du hori. Etxekoloneak eta 13 eta 12. Aurretik jartzeko aukera eman die horrek. Akatxorrek aldaregiari eta Mendibururi oraingoan bera sartu da ritmo aldatu eta tantoaren aginte makila hartzera Irantzuk jaitsi eta hanek atzera eta berriz ere korrika eta presakatorri beharratzeraka Etxebestek hanek zabalera Naroak abiatzerik ez eta hortaz Irantzuk abiatu behar naita ez atzera berriz ere Mendiburu honetarako kokatuta dago baina Irantzu aldaregiak jaitsi pilota zaiari erantzuna eman dio beratarrak atzera frontik sardira baina karga bazera mana Mendiburuk bien tartera luze Andreak ongi erantzun dio pilota horri Etxebestek eta Mendiburuk beste behin ere atzera. Ikusten da nekre esku hori asko zobeki daukela ez, txapelketan zehar asko sufritu du eskuin esku horrekin, zin askatu zibili da, eta guain ikusten da ez, askatzen diola ezkerparetan bikain sartzen dula pilota, eta hobeki ez, asko zobeki daukela esku hori eta nabaritzen da gozatzen nahi dela ez. Eta lanik handiena tanto honetan Irantzuri, ari zaizkio jartzen aurkari biak Irantzuari baita. Tanto honetan aurrera eta atzera pilota asko jasotzen abiatu beharrean eta hori noski ez da egokia pilotariarentzat eta defentsa lan ikaragarri horrek inolako saririk ez du izan. Txapazpira joan baitzaio Naroa Etxekoloneari 14 eta 12 markagailuan eta hemen jasotzerik ez.
Aldaregiak eta Irantzu Etxebestek berak eskatu du atxeden aldia. Galtza betelan izango ditu emendik aurrera beratarrak, tantonetan ere berak esan dugu, egin behar izan duela korrikari gehien eta horrek noski depositua gastatu eta pilotari nekea besterik ez diolako eragiten. Bai, alaxe da ez, baina bueno, guain ikusi du ez 14 eta 12 tanto oso gorra izan dela, defentsan lanen bereziki handera horre bereziki ongi bili dela eta horrek eman diola kasi tantoa ez, oso ongi mugitu duelako pilota urdinek, eta tanto ona jokatu du ez. Eta hemen Mikel Sarasa epailea datorkigu, baina markagailu ez dago zuzen, ez dakit horretaz ez ote diren ohartu ez da, 16 eta 12ko emaitza, 14 eta 12koa baino, 14 dituzte, 14 eta 12 dituzte, eta hemen Jose Aldaregia bera nahiko alanekin badugu, 13 ere ez, Etxe Koloneak eta Etxebestek orain behi, 12 eta 14 dituzte Aldaregiak eta Mendiburuk, nahiko alanekin bada hemen Jose Aldaregia, listo. Zuzendu ditu, Josek markagailuaren gora berak, hemen markagailua ez da betikoa, pantailakoa, jarri dute gaur eta berritasunak lanak eman dizkio, lanak ematen ari zaizkio berritasunak, Joseri. 14 eta 12 markagailuan, sake gaiztoa jarri du Andrea Aldaregiak, Etxebestek eraman, Aldaregiak atzera, Etxebestek jaso, Mendiburuk ezkerrez pilota zaila, atera du ezker paretatik, frontik sartira Etxe Koloneak, Etxebeste sartuko da ezkerrez, ireki bai, baina gehiagitxo ireki ere bai, 15 eta 12 markagailuan, eta ez dizuegu aipatu, partida hau ez da 22 izango, 15 eta 12, 15 eta 12koa dugu emaitza, baina 18-rako. Hor ezkerrez pilota irekitzen hasi da Irantzulera, baina gehiagitxo ireki du, kateatu egingo zitzaion seinale. Bai, bi baditu hola berdin joak ez, eskun bai ongi sartuta, baina gehiagi arrotuta edo bai, eskun kateatuta zabala joan zaizkionak. Sake gaizto, baina ezker paretatik zertxo bait atera dena Andreak jo duena, oraingoan gaizto Andrearen gorputzaren gainera bideratu du pilota Etxe Koloneak, eta Andreak defentsa lan handia egiten duela bai, pitzatzeko horma dela, zaila dela esan izan dugu askotan, baina hau eramaterik ez du izan. 13 eta 15 markagailuan intentzio guztiarekin eta gaizto jarri du pilota Etxe Koloneak Andrearen gorputzaren gainean, eta konturatzerako botez jotzeko tarterik ere ez du izan Andreak. Bai, oso ongi moztutako pilota izan da, indar bizi-bizin eta hor gainea gorputzea botatako pilota, eta nik uste merituz lortu duen tantoan aroak, kasu honetan. Eta partida laburragoa izango dela kontuan hartuta, ez da desabantaia preseski handia ere, 13 eta 15koa da markagailua erakusten ari zaigun emaitza, eta beraz hemen edozeinek dauka aurrera egin eta 18 abantaiatxoarekin aurretik iristea. Bai, azkenen 22 18 aldatu iten da partidu ez. Beti, bueno, lau tantotxo die ematen do ez, gutxi dela, baina partidu asko aldatzen da 18 denen. Bueno, motz iten da normalen 18 eta ja, oso gutxi ez, falta zai batez ere gorriri hori 18 hori lortzeko, baina egia da urdinek ez duela etxiko eta bukaera arte leian segituko duela. Baina lau tantoko bide hori aski luzea da, edo aski luze egiten zaizue askotan, lau tanto besterik ez direlako, baina lau tanto ero eta intentsitate frenetikoan handian jokatu behar dituzuenak izaten direlako horiek, eta hori nik uste ondoen finalerdietan ikusiko dugula gero. Bai, alaxe da, ez, 22 denen 18tik 22ko hori malda izaten da normalen ez, ja nekelanare sartzen da, tentsio handia azkeneko tantoik inaien, eta beti gorra egiten die, gorra egiten da bukaera hori azkeneko tantoik eta aldea dau ez, lau tanto izanagatik, beti 22
zaitasun gehixioko partidu izaten da, ez? 16-13 markagailuan partida irabaztetik hurbilago dira. Uneotan Andre Aldaregia eta Ane Mendiburu. Ane katzera, gaizto jarri du eta ezkerrez jo behar azkenean. Irantzuk, ezkerrez pilota zaila jarri dio. Horkiak ordainetan emanez. Irantzukan eri baina atera egin du Uartearrak, Aldaregiak ez du behar bezala jo. Eta txapazpira bidali du. Eta hor esango nuke pilotak atera duen klaskagatik, hotxagatik ez dela eskuarekin jotako pilota izan, aurrarekin baizik atera duen hotxa ez baita batere naturala izan. Ez, nik uste hor hankak pixkoat iesin diola, ez jola behar bezala jarri eta hankak iese itekin berak ere pilotari ez diola modu egokin jo, ez? 14 eta 16 sake gaiztoa Etxekoloneak iritsiko balda, bai, iritsi da. Aneren erantzuna frontisera. Kontrakantxatik Andreak bildu eta berriz ere azkartasunaren lanak eta partidan edo tantoan hobesan da, tantoan jokoan jarraitu nahi izatearen zolitasuna, gehiagizko zolitasuna kaso Naroarengan ikusi dugu, horra irez saiatu baita pilota arras zaila eramaten eta ez du lortu. Berriz ere berdean, Labrit pilotalekuaren berdean ipintzerik. Pilota zail hori eta ikusentzulearen pilota zalearen txaloak entzuten ari dira. Lau pilotariak bere azkenengo sakea ateratzera abiatu baita. Duela segundo batzuk Andre Aldaregia eta oraingoan Zabalean egindako jokaldi eder batekin lortu baitute. Errepikapenean ikusten ariko zareten moduan 18garrena Andreak eta Anek hiru terditik dejada oso polita bota du Zabalaldera Mendiburuk eta partida polita jokatuta 18garrena egitea lortu dute. Andreak eta biek eta espalditxoko partez berriz ere garaipena lortu duan Mendiburuk, hori aipagarria da. Azkenengo bolada luzean 12 partida batza bestearen atzetik galdu baititu erreskan Anek. Bai, alaxe da ez, honek konfiantza emango dio eta bukaeran nindun tantoa bikaine ez, dejada hor Zabalen inda eta, bueno, tanto ona Anen eskutik, eta nik uste berriko bena da eskuin hori ere rekuperatzen nahi dela ez, pilotarik azkenen eskutatik sufritzen duen kantxan sufritu jendo, gaurkoan nik uste ikusi dela rekuperatuta daukela esku hori, edo behintzat hobeki, asko hobeki bai, eta hori nabaritu dela kantxan ez. Gozatu egin du eta pilota zaleak kozarazi dituzte Anek ez ezik gainerako hiru pilotariek ere. Bai, nik uste, bueno, hor bizin ibili diela, pilota partidu ona jokatu duela, eta, bueno, goengoan ere alaxe den eta finalerdi honekin gozatzen duen. Atera da kantxara Irati Zabala, berotzera ateratzea erdira. Ainoa Ruiz Infante eta Leire Galeano ere, eta oraindik hemendik ez dut ikusten Goiuri Zabaleta, baina aldageletatik honako bidean izango da, etorri da Goiuri ere kantxara beroketarik eta horiek egitera, eta partida honetan sartu aurretik nik uste gaurkoan garaileak, lehendabiziko partidan garaile izan direnak harrapatzeak merezi duela, batez erean Mendiburuk zer nolako sentsazioak izan dituen jakiteko ez dugu azkenean harrapatzeko aukerarik izango, baina tira, Aneri nabaritu zaio gustura izan dela eta noski pilotariak garaipena lortzen duenean jera bestelako sentsazioak izan ohi ditu kantxan eta hori nabaritu zaio Irribarre handiarekin joan baita. Armai aldera gurasoen ganan. Bai, azkenen, bueno, Labriten partidu hona inda eskue hobeki eta bukatuta gainea bukatu duen dejada horrekin Zabalen, bueno, horrek beste bizitasun bat, beste postasun bat ematen dut, eta gaur nik uste pozik joango dela nebera etxea. Eta elkarrizketetarako tarterik izango ez badugu ere, labur-labur eta ahalik eta modurik azkarrenean errepasa ditzegun lehen partidako lau pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak. Andreak bost egindako izan ditu, sakez bi eta moztuta atzera jota eta dejadaz bana, eta galdutako 6 pilotarekin amaitu du partida. Ane Mendiburuk egindako bi tanto izan ditu, irekita eta dejadaz bana, eta galdutako hori gabe amaitu du partida, hori ere aipagarrian erengan, beste oso atzelari sendoa ere badelako. Uartearra Naroak 3 egindako izan ditu, txokoan sakez eta moztuta bana, eta galdutako 5 pilotarekin amaitu du neurketa. Eta Irantzuk dejadaz egin ditu tanto bi eta galdutako 3 pilotarekin joango da, edo joana izango da dagoeneko
aldagelaren ingurura. 18-14 irabazi dute Andre Aldaregiak eta Ane Mendiburuk. Naroa Etxekolonearen eta Irantzu Etxebesteren aurka gaurko lehendabiziko partidan, Iruñeko jaialdiaren atariko partidan. Eta hori guztia 37 minutu eta 49 segundoan gertatu da, jazo da. Eta pilota zale Iago gozagarri ederra eman da. Ea hemendik minutu gutxi batzuk barru hasiko den norgehiago janjera, zer eskaintzen diguten. Goi Urikiratik, Ainoak eta Leirek, hemen bestelako gauzak eta bestelako kontuak izango ditugu jokoan. Antzuolako hilaren 20ko finalerako txartel preziatu bat izango da lehian lau pilotari hauen artean, eta gorpuzkera bera ere ezberdina izango da, eta tentsioak eta loturak asko zestuagoak izango dituzte gorputzaren barrenean lau pilotari hauek. Bai, azkenen finalerdi bada, eta azkenen hori tentsioan arituten da, ez? Finalerako sailkatzeko txartela daukea jokoan, finala handi hori denak jokatu nahi due, eta gaur egun handi da lau pilotarintzat, eta bueno, ea partidu handi bat ikusten duen, ez? Gorri zariko direnak sailkapenean lehendabiziko postuan amaituta etorri dira Iruñera bertara, baina gaurkoan eta Ainoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano aldiz laugarren izan dira sailkapen fase luze hartan, baina gaurkoan aurrez jokatutako 12 partidetan egindakoek ez dute zertarako balio izango. Lau bikoteak, nola gaurko biak ala datorren asteko Miarritzeko beste biak, kutxetik hasiko direlako, jera. Bai, azkenen partidu batea jokatzen da, hemen asko da jokoan, partidu berri bada, azkenen ligian batek irabaziagatik, bestek irabaziagatik partidu berri bada, utxetik hasten den partidu bat, eta ikusiko du, ez, ematen duen, espektatiba haundik daude esan, bueno, bibikotek txapelketa haundie induelako, baina, bueno, ikusiko da partiduk zer ematen duen, ez. Eta ez, dakit ezote diren jada lanean hasteko prest oraindik ez, kirol jertxeak erantzten ari dira. Ainoa eta Leire bestelako zereginak jarri dizkiezue orain aiei guztiei, kantxaren erdira etortzen abiatua baitira lau pilotari hauek. Jaialdi honen atarian jokatu duten neska koskorrekin sakea zargazi ateratzera joateko. Horretara deitu dituzue lau pilotariak, neska txikiak pozik, eta aiei ikusten zaie aurpegian tentsio berezia, tartean irribarre txiki bat ere bai, atzelari biek elgarri, baina hemendik aurrera ez da irribarretarako tarterik izango, gero aldagelan behar bada bai, baina hemen laguntasuna galbo batera utzi beharko dituzte hauek, eta zuek ere bai, datorren astean Miarritzen jera, finalerako txartela bikote bakar baten esku egongo baita partida bakoitzean. Bai, alaxe da, ez, azkenen jokatuta denak nahi du, ez, final handi hortan egon, azkenen abendun aurkeztu zen txapelketan denak desiro ginuna hoxe zen, ez, final handi hortan eotea, eta hortako indu lan hilabete luze hauetan, eta gaur da momentu, ez, lan hori ateratzeko, partidu batea jokatzen denen azkenen zaila izaten da, ez, barrunduzun guzti hori ateatzea, baina, bueno, lau pilotari gogotik saiatuko die gaurkoan eta ikuskizun bikain bat ematen diuten. Eta oker ezpaldi manago, jada atera dizkiezue. Aste azken arratsaldean hemen bertan hautatutako pilotak, jokorako pilotak atera dizkiezue. Lau pilotariei, beraz aurreko eguazten arratsaldean hartutako erabakia gomutara ekarri, piloten ezaugarriak gogoan hartu, eta aurretik azko ezagutza lan hori berritu ondoren ekingo diote partidari lau pilotari hauek. Hemen gauza bakarra izango dute buruan laurek ere 22 egitea, eta hortaz hemendik aste bira Antzuolan jokatuko den final handi horretarako txartel bat lortzea. Partida polita izango da, horixe aipatu zuen Leire Galeanok material hautaketaren ondoren guazteneko elkarrizketan jera. Laurek maila ematen baldin badugu partida gogorra eta estua ikusi behar dugula uste dut, eta horixe pentsatzen dut nik neuk ere partida gogorra izango dela, baldin eta laurak puntu-puntuan eta maila honean iritsi baldin badira gaurko Labriteko finalardi erabaki hor honetara. Bai, alaxe da, ez, lauek bere maila ematen baldin badu partidu
haundi ikusteko osagaiek daude, ez? Lau pilotari haundi joko maila honen eta espero duna hoxe, ez? Pilotarik bere maile ematea eta ala bada guke kanpotik gozatuko du, ez? Eta lehen aipatu dizkizu egun berritasunetako bat ikusten ari zarete, lehen da bizikoa ikusi duzue, kuadroerako pilotarien txartel txobana bikote bakoitzari zegokionean eta orain pilotari bakoitzaren fitxa deiturarekin eta argazkibanarekin ari zarete ikusten pantaietan. Okerrez baldima naiz, guk hemen asko ditugu eta behar bada erratze ere alde horretik errazagoa da, baina esango nuke hemen daukazuela ikusgai, Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala izango dira, esan bezala elastiko gorria jantzita eta haien aurka urdinez, Ainhoa Ruiz Infante eta Leire Galeano izango dituzte eta ondoren hirugarren berritasun bat ere izango duzue ikusteko modua. Partidaren amaieran estatistikak, aurrelari zein atzelarien estatistikak biltzen dituen taula bat izango duzuelako ikusgai geure lankideek hartutako datuek diotenaren arabera. Hau esan da, guk ere tarte bat hartuko dugu, tarte laburra izango da, hartu beharko duguna jada ez dutelako asko beharko partidari ekiteko, baina une batetik bestera ekingo dioten horri partida hasi orduko kontatzen hasiko gara gu geu ere, Gorriz esan bezala Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala, urdinez haien aurka Ainhoa Ruiz Infante eta Leire Galeano, partida ederra izango den esperoan etorri gara Iruñera bertara eta ezkaren bidean nahastu eta partida eder batez gozatzeko aukera dugun. Finalerako txartela nork lortzen duen, hemendik minutu batzuetara jakingo dugu. Pilotari hauetako bi, 22 heltzen direnean hain justu ere. Berehala gara partida honekin Iruñeko Labritetik. Eguerdion berriz ere Iruñeko Labrit pilotalekutik, jokorako pilotak probatu dituzten horiek saskira bildu eta badatoz lau pilotariak kantxaren erdira. Jendearen aurreko aurkezpena egiteran, Mikel Sarasak eskua jaso du. Oian aurregoz hortxe urreratu zaie laurei eta epaileari bostei. Zehatzago eta garbiago esan da argazki ateratzera eta tira hemen laurek bosteko elkarri, Sara Saiaunak Leon Castillo atxapagora, kolore urdina agertu du eta beraz Ainhoa Ruiz Infante sakatzaileak izango du finalerdiari hasiera emateko eskubidea eta sakatzaile Ainhoa dela aipatu badut. Goiuri ere ez atzean geratzen eta aurreko kuadroetan saketik tantoari ongi ekiten ikuste gaurkoan biak ikusiko ditugula, bi aurrelariak ikusiko ditugula zuzen eta egokiro.
sakatzaile bikainak direlako biak alabiak, jera. Bai, alaxe da, bi sakatzaile handi, ez, sak ezberdine duela esango nuke, igual Goiurik geixo aldatzen do sakea, ez, batzutan motz, beste batzutan luze eta zabaleare sakatuz, baina Ainoak oso sake zitala dauke, efektu berezi ematen dio hor sakatza joaten denen, abiada bizin joaten delako, eta esan duzun bezala bi sakatzaile handi. Eguerdiko ordua eta 10 minutu gutxiago jarri da lehendabiziko finalerdi hau abian. Ainhoa Ruiz da Infanteren sakeari esker, bikain erantzun dio sakeari Ireti Zabalak. Leire Galeano gatzera, Zabalak bildu eta eskuan behar bezala pilota sartu ezantza denez, hau ere doidoi iritsi da frontisera, frontisaren erdira luzetxo, Ainhoa Ruiz da Infantek atzera Zabaletak, baita Leire Galeanok ere luze Zabalak. Eta Leirek ezkerrez ere bai ez dute atzelariek aurrelarien gainean ezer ere jakin nahi normala da. Aurrean bietako edozeini tantoa bukatzeko aukera eman orduko horretarako ekinean hasten baitira. Sutxu eta Grinatxu nola Goiuri ala Ainoa. Atzera luze Leire Galeanok eskuma zeraman. Zabalak berriz ere ezkerrez atzera eta ezkerparetarantz Leire Galeanok hau doido iritsi da. Frontisera aurreko batzuk bezala eta hori Zabalean izan da, Zabalean bai, baina kanpoan Ainhoa Ruiz da Infantek jo duen azkena hor suertez egin du tantoa Irati Zabalak, jaso baitu Ainhoa Ruiz da Infantek, baina ez du pilota behar bezala eskuma sartu eta gauzak horrela hausaz egindako apuntatu beharko diogu hau Irati Zabalari. Bat eta huts, eta alako akatsek batzuetan, finalerdietan atera egiten dute pilotaria partidatik, eta hori ez gertatzea izango da nik uste oraingoan, kezkarik nagusiena Ainoaren buruan, akatsek batzuetan, akatsik txikienak ere batzuetan, konfidantza galtzea ere egiten du eta. Bai, azkenen hasiera oso garrantzitsua izango da, ez? Zuk esan duzun bezala konfiantza hartzeko hasierak zinbestekoak izaten die, ez? Hor pilotan ongi iteko, ongi jartzeko pilotara, konfiantza hartzeko zure burukin, eta ikusiko hasiera hontan bazein hasten dien egokiogo, ez? Eta jera, ipatzeko beste kontutxo bat ere bai, Irati Zabala partidetan ongi sartzen ez den pilotari horietakoa da beste partida batzuetan ere ikusi diogu kosta egiten zaiola, partidan sartzea, gasolinaren lehendabiziko litroak erretzea nola baita esatea aldera, eta gaurkoan ongi utxetik eta hasieratik ongi hastea bere bizikoa izango da. Lau pilotarientzat, inork ez dezan aurre nabarmenik hartu markagailuan, bestela konturatzerako berantegi izan daiteke eta. Bai, alaxe da, baina bueno, azken aldin naiz eta igual gozakaitzego partidu hasieratan ikusi ez, edo konfiantza gutxixiokin, dena eramaten do normalen, eta horrek aurrelaririk konfiantza handi ematen dio ez, atzelarik oso sendo daudenen eta hutsegite gutxikin aurrelarik lasaixio jokatzen du, eta nik uste azken partidutan sendotasun hori bai ikusten dela, ez? Bai bikote gorrin Iratin eskutik eta zer esanik ez bikote urdinen Leire Galeanon eskutik, ez? Txapeleta guztin zehar aipatu dulako, zerbaiten ezaugarri edo aipagarri balin bada Leiren kasun segurtasun hori dela, naiz eta oso gaztea izan, ez? Normalen hori adimatetik aurrea gehiago ikusten da, ez? Hain pilotari seguru izatea, baina Leire oso gaztea izanagatik oso pilotari seguru da. Eta ez dakit, Arbela ere berak martxan izango duen eta kai elektroniko hartan Alabaren Leire Galeanoren ahulguneak eta nabarmentzeko moduko alderdiak apuntatzen ariko den, baina horiek guztiak noski Leireren jokoa hobe dadin funtseskoak izango dira, eta hori aita eta entrenatzailea den Jose Mariko baino hobeto ez du inork ezagutuko. Bai, alaxe da, ez? Bi botilleroak atek die pilotalekun egunero kasi beraiekin dabiltzenak, entrenamentu asko ikusi dituenak eta konfiantza asko daukea beraiengan eta kanpotik egingo duen lan hori ere gaur garrantzitsua izango da, ez? Eta haiek ere urduri nabari ditut hemendik gure komentario postudik. Haien gorputzen barrenak ere ez direlako bat ere nasai egongo gaurkoan. Zerbait handia dagoelako jokoan Jaun Andreok, finalerako txartela, hain zuzen ere beste tanto bat jokoan, orotara 3. luze doa. Kontu kontari hemen gabiltzan bitartean lanerako serio daudela erakusten aritu dira. Oraintxe tantoa amaitu berri den arte
Lau pilotariak ezkerrez jasotzen saiatu da pilota Iratizabala, gorputzera ere baztetorkion. Eta azkenean txapa gainean ipintzerik ez du izan, 2-1 markagailuan. Lehen da biziko aldiz aurreratu dira markagailuan, Aino Ruiz Infante eta Leire Galeano. Bai, tanto gorra izan da oso ez, pilotaka da askokoa eta ikusiko da zenbatien jogortzen den partidu ez. Hasiera oso gorra dauke, pilotarik berotzeko baliogarrik izango dena, baina gero piso handi izan dezakena partidu aurrera joan ala. Eta partidak gogortasunaren bidea hartu behar badu, deposituak gordeta zer ekarriko duen ere garrantzitsua izango da. Utxetik eta euneko unean zirela abiatu baitute partida lau pilotariek, baina partidaren amaiera aldera gogortzen bada ez dute euneko unean inondik inora ere izango. Ez, azkenen fisikoki txapelketan zehar aipatu duen bezala oso ongi prestatutako pilotari die, gero eta gehionari da hori ere kantxan, eta aitzakik ez da alde hortatik, baino egia da, hasiera oso gorra izan dela, eta batez ere nik uste tentsioak nekatzen dula, ez? Azkenen ez aberdine partidu hau era entrenamentu baten jokatu, edo hemen finalerdi baten ez, finalerako txartela jokoan duzunen, egoten den tentsio horrekin ez. Aurreko tantoan airez saiatu da, tantoaren erritmoa aldatzen eta jokoa gorrien aldera eroaten Goiuri Zabaleta, baina txapara joan zaio bete-betean, amorrazio kendu nabarmen bat egin du pilotarekin berarekin erreskan bigarrenez eta lehiarako gabe txapa jota, baina tira, partidan sartuta egon behar du. Lehen aipatu dut, Utxek laguntzen dutela eta laguntzen duzik bideratzen ere pilotaria bideratzen dutela jokotik kanpo egotera eta kanpo faktorei arreta paratzera, baina partidan sartu beharko luke berriro. Sartu azpaldin bada bete-betean Goiuri Zabaletak. 3-1 markagailuan beste tanto luze bat. Hemen martxan duguna. Txokoan Goiurik. Leirek ezkerrez jaso nahi izan du. Tantoa amaitzen hasteko aukera ikusi du hor. Pilota irekitzen hasi egin delako, baina txapazfira joan zaio 2 eta 3. Aipatu dugu askotan oso pilota gutxi galtzekoa dela Leire, gaurkoan galdu du lehendabizikoa, behar bada urduritasunaren lanak direla medio. Bai, lehen esan duen hankapauso, azkeneko hankapauso hori falta igual ez, azkenen hor pixkoat kosta egiten da iristea pilotara, ematen du bazaudela, baina gelditu egiten da asko pilota, eta jartzen zen arte pixkoat ez, falta duzun hankapauso hori eman behar dela konturatzen zen arte batzutan kosta egiten da ez. 2 eta 3 markagailuan berreskuratu du sakea, Goiuri Zabaletak gaizto jarri du, seiterritik azkerrez. Zinogek erantzun dio sakeari, Galeanok, bien tartera luze Zabaletak ezkerrez eraman. Leirek, Zabaletak moztu eta Ruiz Infantek horiek hartzerik ez, biziki gaizto. Kokatu du pilota, 2 terdi inguruan, eta Ainoak ezkerra sartu badio ere, pilotakadari ezkerra sartu badio ere, jasotzeko tarterik ere ez du izan, oso gaizto zijoak iolako. Bai, oso ongi moztutako pilota izan da ez, azkenen horre ezkerparetan min egiten da, ongi mozten du Goiurik eta dejadan ere oso ongi bilatzen du ezkerpareta, eta gaurkoan hor min handi egin dezake. 3 berdin markagailuan, atera du beste sake bat Goiuri Zabaleta, gau laburrago, baina ezkerpareta bilatu nahian, aurkitzerik ez du izan ordea. Atzelarien gandago tantoaren erantzukizuna. Galean osartuko da ezkerrez luze. Goiurik sartzerik ez, eta Iratik ezkerrez jaso. Ainoari tanto egiteko moduko aukera geratu zaio, baina atzera eta gaizto gainera. Zabalak eraman, berriz ere beste zafraldi bat atzealdera. Ruiz Infantek Zabalari altuera eman eta Ainoa jokotik desaktibatu. Zabalak Leire sartuko da eskuinez, eraman, ez da eskumatia ezkertia baina tira, eskuinez ere ederki moldatzen da eta hori aitak berak aipatu izan dit. Noizean behin txapelketa honek eman diola tartea, eskuin eskuarekiko konfidantza garatzeko ere. Bai, entrenamentutan gero eta gehiago ikusten da ez, eskuin hori erabiliz eta gero partidutan abaritu egiten da ez, azkenen oso gutxitan ikusiko du Leire eskuin hori
erabiliz utxiken ez, azkenen, bueno, ezkerra izan da, eskuinekin ez dio, ezkerrakin bezain beste ematen eta ez besteko konfiantzaik, baina denak eramaten ditu normalen eta konfiantza handi hartzen nahi da eskubiko esku horrekin ere. Laugarren alortu dute, Ainoak eta Leirek, Otxandioko bizkaitarrak bien tartera bideratutako pilota bati esker eta euren lehendabizikoa orotara piloten zenbakia zein den ongi jasoa baldin badut neure beharretan 3 zenbaki duna edo bestela esan da urdinen lehendabizikoa. Bata eta bia gorrienak izango dira eta 3 eta 4 urdinenak. Beste tanto bat jokoan, hau ere, esan bezala urdinek ateratako pilotarekin. Zabaleta sartuko da jokoan, altubera eman eta berriz ere Leireri eskuinez sartzera behartu. Leire eskuinez sartzera behartu du hor Goiurik. Ainoak bildu, Goiurik atzera, sotamanoz ezkerrez Leirek eraman nahi izan du, baina hor eirio batean jo behar izaten dira alako pilotak adak, abiaduran doaz eta esku biluztia sartu behar izaten zaio pilotari alakoetan eta daraman karrakak eta abiadurak ez dute bat ere laguntzen eta zuzenean joan zaio kasu honetan pilota lurrera Leire galean hori. Bai, nik uste hor gaina ez dela eramatea bakarri joan, pilotai ematea joan dela, eta azkenen sotamanoan pilotak pisu handia hartzen do, nahikoa izaten da batzutan eskue bera ongi sartzea, ongi emateko pilotari eta gainen jartzeko, baina nik uste askatzea joan dela zeuken guzti eman da, eta horrekin bera joan zaiola ez. Eta beste berdinketa marka gaiuan, partida hartzen hasia den bidearen erakusle. Eta bide hau atxarreak hartu badu, esango nuke hemendik aurrera, bikote bietako inor amiltzen ez delarik, buskatzen ez delarik, gogorra izango dela, hor ez ustean harrapatu ditu batetik Leire eta bestetik Ainoa, hor aurrealdea zaintzera etorri behar izan du Leirek eta atzeko kuadroak libre zeuzkan, Goiurik zer nahi egiteko eta atzeraka korrika etortzen alegindu da Mantxoagatik, Ainoa Ruiz de Infante, baina pilota beginen bistatik galduta zuen ez, zer egiterik ez, tantoak aurrera segizezan. Bai, nik uste hasi dela pixkoa Goiuri berotzen ez, hasieran igual otxeo hasi da, edo pixkoa partiduriren eurri hartzen, normala den modun, baina guain azkeneko tantotan oso ongi muitzen nahi da pilota alde batetik bestea ez, eta urdinek pixkoa deseroso, eta igual ez luke txarra izango ez, urdinentzako behintzat hemen botilleroak atxeden eskatuko balu pixkoa tanto gutxin barrun hortxe joan zaizkiolako gorrik. Zabalera egin du Gorrientzako 6. kintzea. Zabalerako bideratutako, Zabalaldera bideratutako pilotaka da bati esker lortu dute. Gorriek 6. Goiubik egindako jokaldi mota horrexeri esker, 6 eta 4 jarri dira esan bezala aurretik. Markagailuan aldetxoa hartuta Goiuri eta Irati, Ainoaren eta Leireren aurka. Eta Goiuriren jokoan ere beste gauza bat aipagarria begitan zentzait jera, aurkariak nahasten saiatzen ari dela lehendabiziko momentutik, saketik, tantoari ongiekin eta gero sake bueltan ez bada 3. edo 4. pilotakadan berak aukera izateko, baina horri zer gisara erantzun behar zaion ederki irakurri dio, ederki asmatu dio oraingoan Ainoak Zabalean egindako dejada eder batekin amaitzea lortu duelako tantoa, bizkaitarrak. Bai, konfiantza hartzen nahi zen ez, esan dut tantotan Goiuri pixkoat moitzen pilota, nahienan ibiltzen pixkoat arerioak berak pilota nahi zuntokin jarriz, baina Ainoa ere hor arriskutsua da ez, eta guain kontraeroa soan indun dejada itzela izan da eta tanto bikaine Ainoan eskutik. Eta berriz ere urdinen bat zenbaki duna, urdinen lehendabizikoa edota orotara saskian izango diren 4 piloten artean 3 zenbaki duna plazaratu dute, agertu dute kantxara, Ainoak eta Leirek, sakea luze jarri du bizkaitarrak, eskuinez Zabalak ekarri, beste pilotaka da bat, beste zafraldi bat atzera, Ruiz de Infantek eta gaizto jarri dio gainera, Zabalari pumpa goran jo behar izan du hor azken unean, pumpak berak efektu arraroren bat edo ez ustean, Ainoa ez ustean harrapatu duen jukutriaren bat egin baitu hor jotzeko era klasikoan jotzeko kolpaketa egiteko preste, baina azken unean aldatu behar izan du, aldazera behar dute ikusi du Ainoa Ruiz de Infantek bere burua eta azkenean oso denbora tarte laburrean gertatzen da hori guztia.
aldatu beharra, aldatu nahia, jo beharra eta azkenean ez zer egiteko denborarik ez dio eman eta pilotaria jan duela, esango genuke. Bai, alaxe da ez, Oraingo egia da, horre eramaten nahi dela dena irati, baino eramaten nahi den egiten ez, justu iristen dela frontisea eta oso pilota arriskutsuk diela aurrelarintzat ez, oso deseroso joatentza pilota oiken bilez, haie dielako gero eramateko eta nik uste hori gertatu zaiola Ainoari pare bat aldiz. Txokoan luze jarri eta moztu eta lortu du tantoa Goiuri Zabaletak, 8 eta 5 markagailuan eta ez dakit nik ezote den ari azken tanto bietan lehen egindako akatxeagatik edo koordinazio falta horrengatik apur bat arinduta Ainhoa Ruiz da Infante eta euren burua lasaitzeko eta arnas apur bat berritzeko abiadura handi horretatik atera ahal izateko Ainhoak berak eskatu du etenaldia eta Jose Mari Galeanorengana, Leire Galeanoren aitarengan hurbildu dira haren iritziak eta aginduak jasotzera une egokia inundik inora partida geratu eta berriz ere utxetik abiatzen saiatzeko Ainhoarentzat eta Leirerentzat. Bai, nik uste gara honeko atxeden aldi ez, hor aurko tantoa lortu du, baina pixko bat nik uste Goiurik momentu honetan berak nahi duen sare hortan sartuta daukela bikote urdine ez, azkenen jokue asko nastea gustatzen zaio, jokalditan aurrelarik sartzea eta azkenen joku hortan sartzen zanen askotan ez da erresa ez, azkar jokatzea eragiten dizulako zehaztasun handikin eta hor utxe gehiago pilatzea erresagoa izaten da ez, eta momentu honetan esango nuke Goiurik horixe lortu dula ez, partidu bere alde hortara eramatea eta guain nik uste urdinek Jose Marin aholkuk zitu haitu, baina hortik joango ziela pixkat ez, sare hortatik ateratzen saiatzea beraien joko inalizateko. Goiuri Zabaletaren jokoa uneotan behintzat plazaratzen ari dena marasma sare baten antzekoa da, ez ditu eroso sentiarazi gura aurkariak eta horrek beti dakar presio erantxia atzetik doanarentzat eta ea bada etenaldia eskatu eta hartu izanak mesederik egiten ote dien Ainhoari eta Leireri auspotzen saiatuko zela ziur naiz, Jose Mari alaba eta alabaren laguna auspotzen saiatuko zela ziur naiz, ea gero teoriatik praktikara pasatzerik izaten duten Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak. Hemendik aitzina. Bai, garrantzitsu da partidun zati hau ez, 8 eta 5 tirutantuko aldea urdinentzat tantoa, ez duk esango behartuta dola ikia, baina bai garrantzitsu elitzekela ez, berriz partidun sartzeko, bestela pixkanaka gorrik arriskue duelako ez, markagaiun pixkoa joateko eta normalen markagaiun distantzia hartzen denen bikote goren kontra zaila izaten da, konfiantzaz jokatzen duenen bikote oso arriskutsua delako. Eta hotzean erabaki horiek ondoen hartzen dituena normalean botileroa izaten da, bera delako jakitun markagailuaren eta partidaren egoeraz eta geratu beharra berak aukeratzen duelako, berak hautatzen duelako ondoen eta alde horretatik gaurkoan Jose Mari eta Goiuriren aita ez dira lanez harinki kargatuta ibiliko, astunki kargatuta baizik. Ez, hala da, ez, azkenen hemen detaile guztik di garrantzitsuk eta botiloren lanare ez esanik ez, kanpotik beti asko zerrexago ikusten delako, ez, hor barrun sartzen zanen tentsioa dela, urduritasun dela beste modu bat ikusten da partidu eta kanpotik beti behar da laguntza hori eta eskertzen da. Eta Goiuri jokoan sarrez dadin alegintzen ari dira, buru belarri, tanto honetan zehar, Ainhoa Ruiz da Infante eta Leire Galeano, eta jokoan sartzeko abagunerik eduki ez dezan honena pilotak atzelariari bideratzea da eta lan egin beharraren erantzukizuna atzelariaren jartzea da, bien tartera moztu edo dejada egin nahi izan du hor Leire Galeanok eta nik uste tantoa luze zijoalako edo nekearen lanak izan ote dituen hor Rantzuolarrak, dejada egiten ale egin du da normalean ongi botatzen du jokaldi klase hori. Dejada ederrak ikusi izan dizkiogu aurreko partidetan eta iaz bertan ere bai Leire Galean hori iazko txapelketan bertan ere bai, gaina hau ez zaio ongi atera, edo ari nahi bezala atera behintzat ez zaio egin, peini. Ez, azkenen tanto oso luzea izan da eta gorra ez, eta gero, pixkoa behin nekatuta zaudenen
Gero prezisio horrekin botatzea zaila izaten da, hankak ja ez daudelako hasierako freskotasun horrekin eta nik uste hor ez duela asmatu. Eta biltzera bakarrik ez da joan, joduen aurreko pilotakadan Leire lanak jarri ere egin dizkio Goiuriri eta gero hemen errepikapenean ikusten ariko zareten moduan punpagoraz jotzera behartu du Leirek Goiuri eta horrek eman dio agintzera eta tanto egiten saiatzera joateko aukera Ainoari eta pilota moztuta tanto ederra lortu du. Otxandioko bizkaitarrak 6 eta 9 markagailuan eta berriz ere Mikel Sarasako hartarazi du. Urdinen lehendabizikoa edota 3 zenbakiduna izango dela kantxan tanto honetan bederen. Sei eta 9 markagailuan esan bezala, beste tanto bat jarri du jokoan Ainoa Ruiz da Infantek eta erantzunik gabe geratu da sakea eta hor Iratiren erantzunak Goiuriren gorputzean jodu ez dakit bizkarrean izan den edo ukondoan, baina antza denez ez du ezer Goiurik eta besoak hortxeari da askatzen, besoetako tentsioa libratzen ibili da Ainoa Ruiz da Infante sakatzera etorri baino lentxiagor arte eta ez du ezer Goiurik eta pozten gara alde horretatik beste tanto bat jokoan, sake bueltan tanto egin nahi izan du Ainoa Ruiz da Infantek ez du bere xedea gauzatzerik lortzerik izan, Zabalak atzera, ezkerrez jaso Galeanok pilota bizik izaia, Goiurik bien tartera ezkerrez Leirek pilotari altuera eman, bere buruari tartea eman eta jokoari jarraipena eman atzera azkenengo lauzar arte pilota luza egin da jarrita Zabalak, oraingoan Ainoak atzera bidaliko du 4 eta 4 denetik Zabalak, Zabal aldera Leirek korrika egin beharra izan zezan bien tartera bildu Zabalak, kexu da, birago bat ere bota du eskuan pilotak behar bezala sartzen ariko ez den seinale horre jaisten saiatu da ez dakit jaistera baino gehiago ez ote den pilota berdean jartzera bakarrik joan, baina horretan ere lanak ditu galtzak betelan ikusten dugu alderdi horretan ere Irati Zabala konturatzerako 8 eta 9 jarri dute partida Ainoak eta Leirek eta lehen Jose Mari Galeanok egin duen gauza berbera egin dute oraingoan gorriek partida geratzea erabaki dute eta berriz ere gauzak denda ostetik ikustera joan beharko dute orain lau pilotariek batetik Jose Mari Galean hortxari zaie Alabari eta Ainoa Ruiz da Infanteri aginduak ematen eta baita Leire eta baita Goiuriren eta Goiuriri berari eta Irati Zabalari ere. Bai, azkenen leno Urdinek eskatu du atxeden aldie garai honekoa, eta nik uste goen gorrik ere bai ez, beraiek konturatzeako, tanto pare bat lortu dituelako jarraien, bat saketik izan da, oengoan Iratik utxeindako tanto bati esker, edo pilotaka batei esker, eta nik uste, bueno, 9 eta 8 aurretik joanagatik, momentu honen eskatutako atxeden aldie dela. Ez ikusten da tentsio handie daola, denak iritsi nahi duela 22 txartel hortara, eta, bueno, ez daudela barkatzeko, ez? Pixko bat aurre hartzen duen bikote batek, bueno, taktikoki batxen aldi eskatzen duela, urruti ez joateko markagailun, eta momentuz bete-beteko partidu, ez? Hau izan da, oker espaldi manago, Iratik galdu duen lehendabiziko pilota, justu eta pilika bere indarraren eta nahiaren laguntzaz iritsi dira pilotaka da batzuk frontisera aurrekoa ez eta hortaz galdutako zatabundatzeko moduko lehendabiziko pilota izan dela uste dut hori Irati Zabalaren estatistiketan, baina hori gaur ez da dozkit niri, beste bakarren bati baizik eta horrek Goiuri aurrealdean berriz ere aurkariak nasarazten eta jokoa bera katramilatzen saiatu da dejada batekin, kantxaren erdira egin nahi izan du, gero Zabalalderako efektu hartu dut pilotak, baina txapan jodu bete-betean, txintxean jodu bete-betean. Ongi botatako jokaldi izan da, ez? Gainen balimazen tanto zen, hor Leire ikusi batzatik etorri eta defenditzen saiatuko zela, baina nik uste etzela iritsiko, ongi botadun jokaldi da, baina kasu honetan aurrekoak ez bezala txapara joan zaio. Eta ez dakiteitak zer esango zion, Irati pilotak larriki eta indar handia eman da
doi iristen Iratiren pilotakadak doi frontisera iristen ari direla aintzat hartuta ez dakitnik ez ote dio nahitak esan jokoaren ekimena beste batzuetan baino nabarmenago Goiurik Ardezan. Ez ote dio nori aholkatu aitak alabari. Bai, badaki azkenen Goiuri sartzen denen mine egiten dula, hor nasten pilota artiste delako, eta bai, bikote gorrik badaki, ez? Pisu hori Goiurik hartzen duen, zaila izaten dela horri erantzutea, baina, bueno, bikote urdine berriz kantxan sendo, eta ikusiko du zer gertatzen den. Eta normalean partiden bigarren zatietatik goiti egiten du gora Iratizabalaren konfidantzak eta jokoak partidan sartzeko denbora tarte luzexeagoa behar duelako behar bada aurkarien eta lagunaren aldean, baina hori noski ez da pilota kontua, kirolariaren beraren ezaugarria, kirolariaren jokoaren ezaugarria baizik, eta horregatik ez dio guinolako aitzakiarik ipini behar Zabala gaur erakusten ari den jokoari, baina nik uste orain hasi dela pilota gehiago eskuan sartzen eta pilota gehiago gozatzen, eta hemendik aurrera bere jokoak gora besterik ez duela egingo, baldin eta txakalaldi batek ez baldin badu Zabala erasaten. Ba, eta gaina errestoan hasieratik oso ongi da, ez? Hor bi Spairusak osonak indito Ainoak hemen 7 terdi inguru hontan pilota jarriz eta bikain erantzun dio Iratik, ez? Erresto hori itxaba meritxo handikoa da eta horrek konfiantza emango dio bikote gorriri basaketik Ainoak minik ez badoiten, ez? 10 eta 9 markagailuan epaileak gorrien bigarrena eta zenbakiduna beraz. Zenbakien artean bia duena atera dutela adierazi die bi pilotariei. Doido iritsi da oraingoan Leireren erantzuna frontisera, Ainoak atzeraz ezafraldia, Sotamanoz lehen Leirek ez du jarroterik izan eta oraingoan Irati ere jasotzeko galtzak bete lanekin ibili da eta azkenean pilota hori lurrera joan da eta lurretik gero txapazpira frontisera joan beharrean. Hor pilotaka da latza jodu aurrealdetik gerri-gerrian Ainoak eta esan bezala eramaterik ez du izan Iratizabalak. Bai, aurreko pilotaka da hortan ozta iritsi da txapagainen Leirek jodun pilotaka da hori eskubikin, hor gauzek zaildu zaizkio Goiuriri eta gero bikain aprobetxatu du Ainoak luze jarrita tantoa lortzeko. Eta berriz ere, gorrien bigarrenetik urdinen lehendabizikora egin du materialak, egin du pilotak, 3 zenbakiduna ateratzea deliberatu dutelako Ainoak eta Leire Galeanok beste tanto bat jokoan lanerdietara, bikoteetako bat lanerdietara eramanen duena Ainoak atzera, berriz ere lehen bezala, lehen egin duen moduan pilotaka daura, gerri-gerritik jota, atzera Leire Galeanok ezkerrez, eskuinez jaso eta frontisaren erdira bideratu Zabalak atzealdeagotik egin behar izan du behar oraingoan Ainoa Ruiz Infantek, Leirek atzera, Zabalak ezkerrez jo behar izango du lauterdi ingurutik atzera, Ainoak sartzerik ez, eta Leirek atzera urrundik, 4 eta 4 denetik sartu da, Goiuri Zabal eta Leitzarra moztu, berriz ere Zabaletaren gainera, Zabaletaren gorputzaldera, Ainoak Leirek atzera, bien tartera luze xamar, Zabalak baina pilota eskuan behar bezala sartu gabe, Goiurik gantxoa, Ainoak bildu bestarik ez du egin eta lanak jarri dizkio aurrelari aurkariari, Leirek atzera, Iratik ekarri eta atzealdetik Ainoa lan egitera behartu, Ainoak frontisardian jotako pilota eta lehen pilotakada bat eman dio Zabalak Goiuriri nahi gabe eta oraingoan besamutur hartan edo ukondoaren inguruan jodu Goiurik Ainoa Ruiz da Infante 11 eta 10 tantoa ez dakit azkenean zer eman duen Mikel Sarasak alakoetan epaileak tantoa errepikarazi edo tanto azkenean tanto hor epaileak batzuetan gora joango delako susmoa hartzen du, beste batzuetan bera joango delakoan dago epailea bera eta askotan zirte dozart epaileak egin behar izaten du. Etenaldia eskatu dute, edo eskatzera behartuta ikusi dute euren burua Ainoa eta Leire, Maite Ruiz de Larramendia 2 pilotaren ordezkari eta pilotariarekin batera jodu
aldagelara, Ainoak behar bada hor reflex apur bat jartzera, gel hotz apur bat jartzera, ez zitzaion odolik bistaratzen, zauririk ez zaio ireki beraz eta mina izango da. Tupusteko mina, noski mina gaztu jokoan bat ere lagunduko reflexaren zirrizarra entzuten ari naiz eta beraz, esan bezala gelotza ematen ariko zaizkio besamutur horretan Ainoari. Bai, azkenen golpe haundi hartu dor, oso gertu zeukelako Goiuri bera eta bete-beten jo do Ainoaren beso hori, nik uste golpea izanen dula, ea ez den zion gehiegi eragiten ez, penalitzeke pilotakada batekin mine hartuta egotea eta horrek partiduntzear eragine izatea, espero du errekuperatzeko aukera izatea golpe hortatik eta arazo hundirik gabe saitzeko aukera izatea. Buru alde batera eta bestera mugitzen ikusten dut Ainhoa Ruiz Infante, Maiterekin hizketan ari da ez dut uste zorabiatuta egongo denik, eskerrak eman dizkio Ainoak Maiteri. Eta badator, Otxandioko bizkaitarra, pilotazalen txaloen artean, berriz ere kantxara ongi dago, barkamena eskatu dio Goiurik bera Ainoari. Ikaraldi latz bat hartu dugu, hor ukondoaren ingurua, ez da besamuturrean izan, ukondoan baizik, ukondoaren ingurua hor gorrituta dauka, bi aurrelariak hor mailatuta joango dira etxera. Kolpe bana jaso baitute Ainoak larriagoa, inundik inora Goiurik baino, baina tira. Jokoan jarraitzeko moduan da Ainoa eta pozten gara alde horretatik. Batzuetan kolpea jasotzeak biziago aterarazten du pilotariak kantxara eta ez dakit hau ezote den Ainoarentzat lanean grinatsuago eta suarrago jarraitzeko motibo izango. Bai, behintzat ez diezaiola eragin negatiboki, ez? Azkenen penalitzeke golpekin mine eukitzea eta horrek burun eragitea, ez? Azkenen partidutik ateatzeko bidea ematea eta nik uste, ongi ikusten zaio, kantxan berehala sartu da eta aurrerantzen ongi jarraitzen. Eta uste dut, lehen aipatu duana ez du dela guztiz ebatzi, hor Goiurik Ainoari jo dion pilotaka da horren norabidea txapazpirakoa zela, iritzi dio epaileak eta hortaz tantoa eta landardietara iristea, landardietara aurretik iristea Ainoak eta Leire Galeanok lortu dute eta emaitza kontua 11 eta 10 da. Gaurkoan gerriko eta elastiko urdina soinean daramatela jokatzen ari direnen alde. Goiurik atzera, eskuinez sartu behar izan du bostetik. Leire Galeano Goiu ere egin dioitak, ongi jaso duela adieraziz, Zabalera, Irati Zabalak oso gaizto jarri dio. Aurrez Leire Galeanok eta pilota ekartzea eta zabaltzeari ekitea nahikoa izan du hor Irati Zabalak eta agintzera pasadenean Ainoari lanak jarri eta bizkaitarrak ere materik ez du izan eta tanto eder batekin amaitu da. Jokaldi eder batekin amaitu da tantoa. 11 markagailuan beste berdinketa bat. Jera. Bai, goitik posture hori badauke Iratik eta hor sartzen denen ezkerrakin batzutan posture hortan irikitzeko joera bado, ez? Ogain oso ongi atera zaio jokaldi hori eta nik uste zusten harrapatu dula bikote urdine, ez? Bikote biak iritsi dira. 11. tantora lan erdietara. Eta hemendik aurrera beste 11 bakarrak egiteko aukera izango du. Finalerako txartela lortzen duenak, hain zuzen ere. Ainoa Ruiz Infantek atzera. Bien tartera luze. Irati Zabalak, Galeanok ere luze. Ezkerrez, eskuinez lautertutik Zabalak luze. Goiuri aurrean mehatxari dago, Ainoak ere erne izango ditu. Begiak eta eskuak eta hor txapa hotxa oparirik ederrenaren soinua bailintzan entzungo zuten. Ainoak eta Leirek gehiegitxo arrotu du. Irati Zabalak goiko koltsoira baino txapara joan zaio bete-betean eta horrek 12. eman die eta beraz baita aurretik jartzeko aukera labur eta murritza ere Ainoari eta Leireri, 12 eta 11 urdina zari direnak baititugu berriz ere, abantaila lagun markagailuan. Ainoak moztu beste tanto bat abian, gaiztotu egin zaio pilota, Irati ez dakit gaiztotu baino gehiago ezote genuken gorputzera ekarri, gorputzera etorri aditza erabili behar, hor ezkerrez jodu azken unean, aurrera etortzen ere
hasia zen Zabala eta pilota ura behar bezala kolpatu gabe geratu da, kolpatu ezin da geratu da. Aurrera pauso bi egin izanagatik eta pilota berez bazetorki olako da gorputzera. Bai, indarra hundin moztutako pilotaka da izan da, pixkoa gaine etorri zaiona iratiri eta nik uste golpea azkarregi bota diola eta horregatik ez duela eramatik izan. Galtutako pilota bi elkarren segidan beraz. Irati Zabalak ez dakit azkena, ez dute diozuen behar bada. Ainoari egindako zatapuntatuko biden tartera bizi berak bideratua izan delako jokaldia eta berak lortu duelako horrela xetantoa. 13 eta 11 orain Goiuri ikusten dugu gozakaitzago, gozakaitzantzea meintzat eta horrek ez dio lagunduko berriz ere lurrera begiratu du. Keinu zurbila egin dio lurrari berari begirasun latza eman dio lurrari eta berriz ere sartzen den bere jokoan Ruiz de Infantek atzera Zabaleta desaktibatuta daukate. Otxandiarrak eta Antzuolarrak Zabala sartuko da berriz ere ez dio botearekiko distantzia egoki neurtu pilotari eta eraman ezin da geratu da. 14 eta 11 nik uste behar dutela oraingoan atxeden setera etorri eta apur bat jabaltzea, lasaitzea Zabaletak eta Zabalak. Goiurik berak hartu du partida geratzeko autua edo deliberamendua eta nik uste zuzen hartu dutela izan ere konturatzerako pilotaka da Ainoak jaso eta horren osteko 3 tantoak 12 eta 11koa, 13 eta 11koa eta 14 eta 11koa azken hau elkarren segidan urdinak lortu dituztela Goiera. Bai, ongi hartutako atxeden aldien ikuste eta urdinek 3 tanto aurretik momentu hontan beraientzat alde polite ez, horratzetik joan ondoren eta golpe hori hartu ondoren berriz aurretik jartzen lortzea, baina nik esango nuke orain dela momentu erabaki horrena eta arriskutsuna igual ere bai ez, ikusi du behin baino gehiago txapelketan zehar Goiurin eskutik bereziki hor pixkoat atzetik joan denetan atera dula bertsioik onena, pixkoat bikoten karga hori bere gain hartuz, nik uste guainatek berak hori esaten ziola ez, bere garaile guain dela, berak geixo lagundu behar diola Iratiri eta bere joko hori atera ez, eta ikusiko du lortzen duen edo ez, urdinek desendo daudelako, baina partiduko hainik arriskue dauke hoxe ez, Goiurik badakilako bigarren zati oso onak iten, eta bere jokaldioik ateatzen zaizkionen bazai izaten delako erantzutea. Eta nik uste Goiuri bera horretaz jabetu ere egin dela. Behar bada lurrera begiratu eta begirasun serioago eta zurbilago batekin ikusi dugulako gorputzaldia ere ez dakindolakoa izango duen, ona seguru ez duela izango finalerdi bat jokatzeak berez bakarrelako tentsioa, berez baitakargio horrek tentsioa pilotariari, baina bere buruaz ez da gustura izango eta hori hobetu beharra dauka. Berriz ere jokoan sartuta eta hori azten saiatuta Goiurik. Eta oraintxe saiatu da, atzean mantendu du Ruiz de Infante asmatzera behartu du Goiurik Ainoa eta atzetik sartu behar den horietan ez da erraza ongi eta zehaztasun handiz sartzea. Normalean lortu egiten du hori Ainoa Ruiz de Infantek, baina oraingo honetan txapara iban zaio kantxaren erdialde ingurura bideratu duen mozketa eta azkenean 12 lortu dute Zabaletak eta Zabalak 12 eta 14 markagailuan jera. Bai, ja ikusi du ez, aldaketa hor lauterdiraino atera dela eta Zabalen luze jokatu dola, nik uste badakila ez, bere momentu egoain dela, siletik ateko ixe esan dio eta nik uste mezu hori jaso dula eta asmatu edo ez behintzat aurpegi gehiago emanen dula eta ikusko du zer eragin dauken horre partiduntzea. Lauretatik lenda biziko pilota eta beraz gorrien bat zenbaki duna. Kantxara sake gaiztoa jarri du. 5 eta erdi ingurura Goiuri Zabaletak eta horri erantzunik, behar bezalako erantzunik, frontiserako moduko erantzunik ez dio eman Leire Galeanok. Sake zapuntatu beharko diogu hau Goiuriri, sakea gaiztoa baitzen oso, intentzio guztiarekin Leire behartzera joan baita, saketik Zabaleta. Bai, gero hori ez, pilota aldaketaren aritu da ez, hor jarri arte pixkoa botera eta berri ateatzen denen kosta egiten da ez, pixkoa bote hori hartzea eta horren eragin ere izan dela esango nuke. Sake batez, bi elkarren segidan sartu dizkio Goiurik Leire Galean hori, hau ere erantzunik gabe utzi duelako Antzuolarrak 14 markagailuan, 13 eta 14 ziren aurreko tantoan, pilotaka da bakar bat jo eta gero
14 ekarri dute partida. Zabaletak eta Zabalak ekarri du. Goiuri Zabaletak esan beharko dugu. Azkenengo tanto biak Goiuriren sakeek erabaki dituzte eta. Bai, atsedenaldi baten eragine ez, hoxe 14 eta 11 urdinek aurretik zizten, atsedenaldi eskatu ondoren 14 markagailu. Eta honek noski partidatik aterarazteko xantza eman lezake, eman liezaieke pilotariei eta ea ez den ateratzen partidatik. Leire Galeano hor bere burua lurrera bota behar izan du, lurrean ibili da. Instant batez Leire eta pilota txar bat lagunari kentzearren sartu da Ainoa. Eta pilota jo eta lurrera bideratu bezain azkar konturatu da hori Leireri lagatzea hobezukeela. Azkenean epailearenak bezala pilotariak ere unean eta aukera etor dakiokenean hartu behar ditu, aukera erabaki guztiak eta segundo erdi baten barruko tarte labur eta ia iragan gaitz horretan pasatzen denez hainbeste gauza. Ez da erraza neurtzen, noiz sartu, noiz ez sartu, eta noiz pilotarekin zer egin, eta noiz pilotarekin zer beste gauza egin. Jera, hori azkenean pilotariak erabaki behar izaten du, eta azkartasunak eta une bizkor horiek ez dute askotan laguntzen. Bai, nik uste guain deseroso da bilela pilota honekin Leire ez diot boteari tankera ikartzen, nahiko urruti gelditzen zaio pilota hori, nahiko bote bajukoa da, ateratun pilota hau eta ezin jarri zabil pilotara, eta deseroso xamar ikusten dondik ez, eta azkeneko hau ere bera joan zaio, eta hoxe 14-11 egotetik 16 eta 14 galtzera igaro da bikote urdin eta momentu kritiko xamarra bikote urdinentzat. Memoria hutxe zari naiz, baina esango nuke pilota hau kantxaratua badutela, aldez aurretik Zabaletak eta Zabalak eta beraz ezaguna bazutela, pilotaren ezaugarri nagusi hori bazutela. 17 eta 14, ez, hor posible da denbora, baina nik uste epaileak akaso saketik izateagatik hartu duela denbora tartea ezeztatzeko aukera, baina Maite Ruiz de Larramendik berak adierazi dio denbora hartzea aukeren artean egon badagoela, gizasenme profesionalen partidetan ez dago, saketik tantoa zuzenean aurkariari sartuta etenaldia geratzerik, partida geratzerik, etenaldia eskatzerik, baina ados pilotaren txapelketaren araudiak badauka. Ematen dio pilotariari hori egiteko eskubidea eta hortaz baliatzen ariko dira orain. Ainoa eta Leire saketik tantoa sartu eta zuzenean joan baitira Leireren aita Josemari Galean orengana. Eta epailearen nahaste hau gora behera egokia partida geratzeko. Jera. Bai, krisi alditxoa harrapatuta da hola esango nuke bikote urdine batez hori pilotara ezin jarriz ikusten dulako Leire, eta ea atxeden aldi honekin pixka bere burua animatu, eta batez asmatzen duen pilotara jartzea ez. Ainoak berak laundu barko lioke guaintxe pixkoa partidun sartzen, eta erantzunkizun hori leheno Goiurik indun bezala igual Ainoak hartu beharko luke markagailun guztiz ez aldeiteko bikote horrik. Albezain pronto, tanto egin beharko lukete, pilota aldatu eta jokoa euren aldera eramaten saia daitezen behintzat, eramaten saiatzen hasteko behintzat. Saiakera batetik hasi behar baitu aldaketa orok, Ainoak eta Leirek hori egin beharko lukete, tantoa lortu eta pilota aldatu, baina aurrean Goiuriri ahoko zuloan pilota lagatzen zaion aldiro, jokaldiak egiten eta tantoak amaitzen zeinen abila den. Beste behin utzi du hemen klaru, txokoan pilota luzesko jarri da, 18 eta 14. Bai, pilota motelagoa da, hor zailtasunekin dabil Leire pilota Goiuririk entzeko, beste pilotakin ez bezala, eta hor aurren uzten bazaio Goiurik, gainean pilota motelagoa bada, goinik eta jokaldi hobek iten ditu, zailegoak dienak eramateko, eta momentu honetan 18 eta 14 aurretik. Lehen esan behar nuen, tantoa bukatu delako ez dut aipatu, baina horma bat dute aurrean. Ainoak eta Leirek aurrealdean oso segurua delako eta edozer gauza egin lezakelako pilotarekin Goiuri Zabaletak oraingoan ez du eskuan behar bezala sartu eta horrek emango du urdinak agintzen hasteko aukera behar bada. Horretan saiatu da Leire Galeano, Zabalera dejalenik, Zabalera luze gero eta Zabalak biltzerik ez.
Irati Zabalak, lagunak berak ere, Ainhoa Ruiz Infantek berak ere, txalo jodio Leireri hor jokoaren eta tantoaren zama eta erantzukizuna bere gain Antzuolarrak hartu duelako. Pilota atzean eta Zabalaldean jarrita berak lortu du tantoa, Leire Galeanok berak lortu du kintzea egitea. Eta orain zalantzat ikusten ditut Bizkaitarra eta Gipuzkoarra atera behar duten pilotaz eztabaidan, edo behintzat solasean. Bai, hor behar zuen ez, tanto... Bat zenbakiduna, beraz, urdinen hirugarrena. Bat zenbakiduna, urdinen bat zenbakiduna, orotara hiru zenbakia daramana. Kantxara, berriz ere noski, hau esan beharrik ere ez dago, partida eta emankizuna jarraitzen ariko denak jakingo du. Hainbatetan aipatu baitut urdinen pilota, etorri da berriz ere kantxara. Bai, azkenen behar zuen tanto hoi ez, bere egintzatek ia hildo biziko tantoa zen, txakalaldi hortatik ateratzeko eta batez ere pelota aldatzeko ez, desoro oso zebiltzen beste pelotakin eta ikusiko du gain batakadatxoa itea lortzen duen. Horixe beharko lukete, gaina euren pilotarekin samurragoa izango da. Malda piko horri aurre hartu eta berriz ere partida parekatze aldera ekartzea. Atzelariengan zama. Oraingo honetan Zabaletak dejada txoste egin arazi dio pilotak Goiuriren kolpaketan bertan eta hor ia boterik ere ez du egin, Ainhoa bertan zen pilotatik oso ur, baina erreakzionatzeko eta pilotara irmo eta sendotasunez joateko denborarik ere ez dio eman Ainhoari, ederra izan baita Goiuriren Ñako jokaldia. Bai, berrize konfiantza hartuta, marka june aurretik zoazenen konfiantza hori izatea, errexagoa izaten da. Gertu ikusten du 22garreneko tanto hori eta nik uste, edo garaipen hori, eta nik uste horrekin nuain lasaiago da bilelago Juri bera eta gauzeko beki aukeratzen eta itene bai. Eta partidarik iraultzerik ez baduten ikuste gaur gauean Leire Galean hori amesgaizoak eragingo dizkion pilot atera dute kantxara. Gorriek bat zenbakiduna horrestu eskuan behar bezala sartu Zabalak. Ez du ongilo eta ez da beraz pilota txaparen gainera iritsi beharko zukeen tokire iritsi. Eta Katxorrek eman die 16garrena Ruiz da Infanteri eta Leire Galean hori 16 eta 19 markagailuan. Eta Urdinek orain gutxien erabili duten pilota atera dute kantxara, Urdinen bigarrena orotara lau zenbakia daramana, lau zenbakiduna. Bai, urduritasuneren abaritzen da ez, batzuk 22garreneko hori gertu duelako eta bestek, hor guainik aukera ikusten duelako partidun sartu eta berdintzeko, orduan, oentxe da partidun zatirik erabaki horrena eta ze ikusten duen ez. Eta pilota gutxiago erabilita egoteak esan nahi izango du bizi tankera handiagoa izango duela eta horixe baliatu beharko luke tanto hiladatxo bat egiten alegintzeko Ainhoa Ruiz Infantek saketik horixe egin du zuzen eta zehaztasun handiz, sake atzean jarri, 6 ingurutik Zabala gaizto, Zabala deseroso sartzera behartu du eta helburua lortu du Ainhoa Ruiz Infantek 17 eta 19 eta ez dakit ezote den giharretako arazoekin Irati Zabalak rampekin edo ezote den ezker zangoari behin baino gehiagotan oratu baitio eta ez dakit horrek ezote dizkion orain artean eman ez dizkion buru usteak ezote zaizkion orain ematen ariko Zabalari. Bai, esan duzu bezala zerbaiten aritzen zaio ezker hanka hortan. Ez dakit hankan edo, bai, edo gerri aldean den orain ere eskubiak eraman baititu gerri parera. Eta ez dira gozoak egongo, ez hankak ez gerria. Partida luze edo orain Ainhoa izan da, hasieratik tantoan nahastu duena. 18garrena Urdinei eman diena bera izan da gainera, Ainhoa Ruiz Infante bera izan da. Partida hasi denetik badira, jada 49 minutu terdi eta oso intentsitate frenetikoan ari dira jokatzen 50 minutu hauek, orain jakitun dago Juri erantzukizuna eta laguntza handiago eman behar diola Zabalari, Zabala muskularkil sufritzen ariko delako 19 markagailuan, sakez tanto hau apuntatu beharko diogu Ainhoa Ruiz Infanteri eta ez dakit ezote den arazo muskularrek erabakia izango gaurko partida, tamala litzateke, baina batzuetan
gasolina deposituak ere jokatu egiten du, batzuen alde eta beste batzuen kontra. Jera. Bueno, oso neska indartsua da, ez, oso ongi prestatu da onare bai, eta bueno, nik uste eutxiko diola, ez. Momentu ondan, saketik mineinagatik, partidun seitzeko arazorik ez dauke eta ikusiko du ze gertatzen den. 50 minutura jokatzeko ez dut, uste arazo handia egirik izango duenik, bestelako galtzak eta bestelako eskularruak gorputzean eta eskuetan jarrita 120 minutu ere joka ditzakeelako, edo 90 behintzat bai, Tolosako futbol taldearekin aurrelari ez zatezain lanetan baita bil, eta oraingoan nik uste hauek Nekearen lanak direla, edota tantoa egin beharraren presak direla. Nekearenak baino gehiago, bien tartera pilota bidiratzen edo mozten saiatu da Zabala, ez du lortu eta aspalditxoko partez, 14 eta 13 eta orain urrengo aspalditxo izan dira, 11 eta 10 izan dira, aurretik Ainhoa eta Leire eta berriz ere azken aldera, 20 eta 19 eurek lortu dute markagailuan tanto bakar batez bada ere aurretik ipintzea. Bai, tentsio handia daola argi dago, ez, naharitzen da urduritasuna handia daola, 19 20 momentontan atzetik gorrik iratin utxegite horrekin, nik uste esan duzun bezala azkarregi jo diola golpea pixkat tentsio horrekin, urduritasun horrekin, eta oso momentu kritikoa da lau pilotarintzat, ez, final handi hori gero eta gertuago ikusten duen lau pilotarik, eta gogotsu daude. Gertuxeago, Ainhoak eta Leirek ere beste balio erantzitxo bat izango du herrian bertan jokatuko zukeilako, irabazteko tan Antzuolako udal pilotalekuan berak ezagutuko du beste inork baino beto Antzuolako pilotalekuaren zokondo sorta eta etxean bertan hariko delako. Hemendik bi astera 22 egitea lortuz gero Leire galean, Ainhoa Ruiz Infanterekin batera eta orain Lauren aurpegiei begirari natzai eta ez dakit nik ez ote den Leire bera eta Goiuri urduriago ezkertzango aurrera eta atzera berak mugitu baitu. Urdinetan sarrien atxeden tartetxoak inaunduen denbora tartean urdinen aldetik eta Goiuri bili baita. Urduri batera eta bestera eskuak eta hankak dantzatuz, aitaren aginduak entzunez hariko zelakoan nik uste, ezagit horre entzutea zerbait baden edo ez den ezer, tentsioak eta urduritasunak entzumenak baino gehiago kateatuko duelako pilotaria, une horretan. Bai, azkenen tentsio handia da kantxan, ez? Iabete hauntko lana, txapelketako final haundi baten sartzeko aukera, eta hori ezinbestenen abaritzen da. Bide laburra, baina luz egin daitekeena, eta oraingoan partidatxoa jokatuko dute bitantora. Hogeina markagailuan, Ainhoa Ruiz Infante agintzera pasana izan da jokaldi egiteko abagunea, barrundatu duen, sumatu duen bezain orduko, sumatu duen bezain pronto besan da, sumatu orduko, eta hor nik uste burutik gauza bat baino gehiago pasazaiola eta azkenean bera bidaltzea besterik ez du izan, presaren lanak hauek ere, Ainhoarengan. Eta bera ere urduriago jarri da, oraingoan aurrera eta atzera Leire bezala bera ere badabilelako zirkulu zoro batean. Bai, azkenen horra aukera bikaina izan doa bukatzeko ikusi do ez, berak konfiantza horrekin bota do jokaldi, baina bera joan zaio. 20 markagailuan eta guain berriz pilota aldatuko du bikote gorrek eta arriskutsu izan diteke ez. Azkenen ikusiko du pilota ateratzen duen, baina berrin bat ateratzen badu ere botera jartzea iarri beharko dio bikote urdinek, eta beti izaten da arriskutsu maiera hontan pilota berrik ateatzea ez. Lehen ere urdinek eurek gutxien erabili duten ura kantxaratzeko autua hartu dute, eta oraingoan gorrien argudia bidean ikuste berbera izango zela. Gutxien erabilita dagoen pilota ura kantxaratu, sakeak erantzun behar dituenari, seguruenik Leire galean hori kezka handiagoak sorrarazi, eta alde horretatik batzuk eroso eta beste batzuk kantxan lasai ez sentiarazi nahi izango dute. Zabaletak eta Zabalak eta tantuari eustera joan beharko dute utxalak hausi nola edo ala Ainhoa Ruiz Infantek eta Leire galeanok hemendik aurrera. Gora joan zaio hau, Irati Zabalari eskuan ez dakit ez ote zaion kateatu.
eman beharraren eman beharraz, kokatzera joan da ematera baino gehiago, gehiagitxo eman dio pilotari, eta azkenean bai ezkerparetan, bai goiko txapan, frontiseko goiko txapan izan dira. Txarrak goian zein erdian zein goian Irati Zabalak jo duen pilotaka da horretan, 21 eta 20 eta orain aipatzekoa eta harrigarria iruditzen zait. Gorrien lehendabiziko atera dutela, Ainoak eta Leirek eta behar badau izango da, lau pilotan artean bizien egongo dena. Saskian, jera, ez dut uste, biziegi egongo denik, honek moteltan gerakoa. Honek moteltan gera duela, iruditzen baitzait. Nik uste Gorrin pilota motela atera duela, ez lehen osaketik mine indolako goiurik eta gauze bere bilatu nahiko zuen Ainoak, eta horren bile atera dula. Eta behar bada, muskularki Zabala larri dagoela kontuan hartuta gian Zabala behartzera joateko hartu izango dute. Deliberamendu hori, erabaki hori, Ainoak eta Leirek, tantoa luzea izango den seinale, boleaz, saiatu da. Pilotaren egaldia mozten, Goiuri Zabaleta, baina zuzenean, txaparako baino lurrerako, zorurako hartu du. Pilotaka da horrek hartu duen norabidea, eta azkenean partida gogor latz eta sufritu baten ondoren, Ainoa Ruiz de Infantek eta Leire Galeanok 22, Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak 20, hemendik 13 egun barru, Leireren herrian Antzuolan, Gipuzkoan jokatuko den final hartan, Leirek berak eta Ainoa Ruiz de Infantek izango dute tokia, partida ederra ikusi dugu, ez da beharroa da, txapelketa guztiko onena izan, baina gozatu dugu, asko gozatu gainera, haiek sufritu duten beste, akaso. Nik uste tentsio horrek eragina izan dula, ez? Igual jokaldi aldetik ez dugula horre ohikoa duen joku bizi hori ikusi aurren, azkenen beldurrez zeolakore galtzeko, ez? Azkenen asko da honen jokoan, zaila delako aske ibiltzea esku hori, eta nik uste, Gorri urdinek merezita irazi duela partidue, txapelketa haundi egiten nahi eta gaur sari galanta lortu due finaleko txartel horrekin, eta zer esanik ez Leirentzat, ez? Lehen aipatu duzu final hori Antzuolan izango dela, eta azkenen Antzuolan jokatzea herritarren aurren horrelako final bat, Leirentzat pentsatzetik aragarri izango dela. Konparantza soil bat egingo dut Binagako txapelketa nagusian, baina gizaseme profesionalen hartzan gertatu zen horrekin, orduan Jaka eta Maria Ezkurrena sailkatu ziren finalerdietarako ligaskara lider edo sailkapen ligaska behintzat lehendabiziko postuan amaitu da. Finalerdietan maila ona erakutsi zuten, baina finalerako sailkatzerik ez zuten izan, eta hemen garbi dago aurretik egindakoak ez duela bat ere baliorik, eta egunean eta orduan jokatu behar dela, eta orduan egin behar direla 22, eta kasu honetan 22 egitea, edo 22 aurretik iristea, Ainoa Ruiz de Infantek eta Leire Galeanok lortu dute, jera. Alaxe da, azkenen, ikusi du ez, ligian zehar txapelketa hundien duela Goiurik eta Iratik, sailkapenen lehenengo postun sailkatu die, finalerdi honta, baina partidu hasieran aipatu duen bezala, partidu batea jokatzen dien partidu guztik utxetik hasten die, azkenen, partidu berri die, ez du deus ikusteko txapelketan zehar jokatutako partidukin, eta gaur ikusi da ez, partidu berri bat, lau pilotari on kantxan, eta 22 eta 20ekoak justu badare, txapelketan sarritan gertatu den modun, 22 eta 20 Ruiz de Infante eta Galeano finalera, ez? Eta alakoetan ikusi dugu, eta nik uste ikusiko dugula atzera gabe behin baino gehiagotan, tentsioak ere baduela eragina eta hor oso lotuta jokatzen duela pilotariak. Sari mardula eta oso potoloa dago irabazten duenarentzat, galtzailearentzat tamala eta pena handia izango da noski, eta horrek noski ez du bat ere, horrek esan bezala ez du lagunduko, eta gaurkoan noski, eta gaurkoan hau ikusita, animo eman beharko diegu, galtzaileei burua altxa dezatela, eta hemendik aurrera pizgarri berriak eta xede berriak izango dituzte pilotari ibilbidean, eta horietan pentsatzen hasi beharko dute. Hemendik aurrera, Zabaletak eta Zabalak, txapelketa ederra bukatu dute, ez gozoki haiek nahiko luketen bezala, baina maila ederra eman da eta euren burua zarro. Egongo dira, egon beharko dira, orain hotzean ez, baina beroan geroxiago arratsaldean edo eta bihartik aurrera jada irakurketa sakonago bat eta zehatzago bat egiten hasteko moduan direnean hasiko dira jada.
horretaz mamurtzen eta horixe hausnartzen, eta lehen bi berritasun ikusi dituzue, Jaun Andreok, pilotarien txarteltxoak eta partida nagusia finalerdia jokatu dutuen pilotarien fitxak eta argazkiak, eta hemen gaurko erretransmisioetatik aurrerakoek izango duten azken berritasuna duzue sartuta estatistiken taula, hain zuzen ere, ez dakit zeinen gandik hasiko garen, aurrelarien gandik hasiko gara, Zabaletak eta Ruiz de Infantek egindako tantoak dituzue taulan, irakur ditzagun patxada handiagoz, egindako 8 izan dute bi aurrelariek, galdutako gehiago, Ainoak Leirek baino 6, Leirek 5 galdutako izan ditu, eta nolakoak izan ote dira egindako horiek, Sakez Iruna lortu dute, Dejadaz 5 Goiurik, eta Ainoak 3 eta atzean beste Iruna egindako izan dituzte, Zabaletak, naiz Ruiz de Infantek. Halere, galdutako gehiago izan baditu ere, Ainoak izan baditu ere, eurek lortu dute 22 aurretik iristea, eta eurek lortu dute baita final handirako sailgatzea ere, eta atzelariei dagokienean, honakoak izan dira kontuak. Egindako bat izan du Zabalak, eta 3 Leire Galeanok galdutakoak gehiago Iratik eta gutxixeago. Iratik galdutakoen erdiak Leire Galeanok 6, Zabalak 3 Leire Galeanok atzean ez dute tantorik egindako, ez dute tantorik amaitu. Eta Dejadaz eta Biparetaz ere ez, atzean egindako 3 atzean bukatuak izan dira Leireren partetik, eta Zabalak bukatu duen urexe moztuta amaitutakoa izan da, azken emaitza 22 eta 20koa izan da Ainoa Ruiz de Infanteren eta Leire Galeanoren alde, Goiuri Zabaletaren eta Irati Zabalaren aurkako finalerdi hau irabazita, hemendik 13 egunera Antzuolan jokatuko den final horretarako txartela poltsikoan baitute, eta gogoz gainezka, baina presio berberarekin joango dira Antzuolara ere. Ainoa eta Leire, urduriago Leireak aso, etxean jokatzeak, urduri jarriko baitu. Leire bera akaso, baina akaso. Leire oso pilotari heldua da, eta progresio handia izan du, txapelketa guztian zehar, eta finalean ere lan ederra egin behar du, eskuak ongi baldin baditu behintzat. Bai, azkenen, pilotari guztire ziberdinera egiten ez, presio horrek ikusiko du ze ematen duen, ja finala bera jokatzek ematen du tentsio berezie Antzuolan izaten nik uste eragin ere eukiko dola, baina aldi beren politie, ez, olako final bate iristea eta herrin jokatzeko aukera izatea zoragarri izango da Leirentzat, eta ea guain ze kontatzen dizue. Estatistikekin amaitzeko aipa dezagun, partidaren iraupena 55 minutu eta 57 segundokoa izan dela, eta esan bezala ikusiko zenuten legez Leire Galeanok, Ainoa Ruiz de Infantek eta Leire Galeanok lortu dute garaipena Goiuri Zabaletaren eta Irati Zabalaren aurka. Elkarrekin solasean dira, Ainoa eta Leire elkarrizketetarako setean, jada apaiatu digute. Esan bezala, elkarrizketetarako gunea, haiengan hurbilduko naiz, eta badailerak esan bezala, zer kontatzen diguten aurrena irabazleek, poz ikaragarriarekin eta gero galtzaileek, burumakur eta ez dakindik beren buruaz haserre edo arro ezote diren egongo, baina egongo dira. Hemendik aurrera Zabaleta eta Zabala ere, aurrena zer dioten galtzaileek eta gero, irabazleek eta gero, zer adierazpen egiten duten gure mikrofonoen aurrean. Zabaleta eta Zabala partida irabazterik izan ez dutenek. Zer eginen eki, lageratu naiz eta dira, baina hemen hurbildu natzaile. Ainoari eta Leireri, 22 eta 20, pozik izango zaretela pentsatzen dut Ainoa irribarre galanta. Nabaritu zaizue aurpegian partida irabazi bezain pronto, eta baita orain ere, zorionak neskak. Eskerrik asko, bai, txapelketa honetan 3 bider sailkatuna semifinaletara, eta azken bietan finaletara iristea ez dute aukin aukera hori, da gaur bai, eta posgarria eta batez indako txapelketagatik. Zenbat partido galdu dugun 22-20, 22-21, hauen kontra be azkenengo partian oso justo emaitza bardina izen zen, gure kontra, gaur gure alde da oso pozik. Galdu izanaren sentsazio eta gorputzaldi txarra ere ez dakit ezote zaizuen gogora etorri une batzuetan partidak gainestu galdu dituzuela kontuan hartuta, esan duzun moduan, Ainoa? Bai, momentu batzutan, gu igual takada honak indoguz, gero beraiek, eta eskerrak lortu dugula
berdintzea eta gero joan gara, baina egia esan da horra 14ean geratu gara, nire utxe egite bateaz gero beraiek 12. tantotik 18ra joan dire, Goiurik asko nahaztu dau sakearekin eta bueno, horre, pizkat urduri ematen zegoen partidue eskapauko zala, baina ez, utzi dotzegu da hori. Kantxara berotzera atera zareten momentutik nabaritu dizuegu presio eta tentsio berezia noski finalerdia jokatzeak tentsio estra hori, tentsio gehigarri hori badakarkio pilotariari eta zuek oso lotuta jokatu duzue eta partida guztian zehar nabaritu da hori? Bai, ez da, nire kasuen holan sentsazioa esan urduritasuna, baina azken finean beti dau puntu hori, naiz eta ez nabari, bai, hankak ez dauz hain solte, besoa bez, baina, azkenen jarraitu behar da, txapelketa honetan momentu asko egon direlakoak, egia da ez dela bardina finalerdi bat, baina, nik uste dut, ondo mantendu dotzegu nerbi horreri. Tantoaren hasieretan eta bereziki partidaren lehendabiziko zatian aurrelariak elkarri min egiten saiatu zarete eta atzelariak desaktibatzen ahalegindu dira, zuek jokoan sarretzintazten, baina aukera izan duzuenetan lotxagabe sartu zarete zenturik onenean esan da bai Goiuri eta baita zuzeu ere eta aurrean tantoxo batzu bukatzeko aukera izan duzuen, naiz eta noski presioak eragina izan duen esan bezala. Bai, Goiuri ordekozunan aurrean oso kontu handiarekin ibili behar zara, azken finean kontratakean jaunda jabe dalako bera kantxan eta hori ebitatzea zen lehenengoko asmoa batez nirea. Ez da niri joku hori ez jata guzteta, baina jakin behar da ze momentutan gauzen, noren ze aurkari deko guzen eta beste estrategia bat topau behar zen eta horrekin joan gara eta nik uste momentu askotan lortu dugula. Eta Leire, zeu oso atzelari segurua zara, zigurra zara, ez duzu askotan utxe egiten, gaur hiru utzi dituzu eraman gabe nik uste tentsioak eragingo zuela horretan, ezta? Bai, nik uste nahiko lasai hasi naizela, partiduan bastante ondo sartu naiz, baina gero bai erdialdetik aurrea zela gehiago kostau jatela ez, eta bai borre pixkat nerbixo puntu hori baneukan ez, eta batez behan pixkat gehiago faiaten aizenean hori ondio nerbixo gehiago uneskan da hor pixkat kostau jate bueltia ematea. Partidaren amaieran beste pilota bat atera dute, euren lehendabiziko atera dute Goiurik eta Iratik eta horrek nik uste utzi zaituela jokoan sartu ezin da eta pilotak eraman ezin da zeu. Bai, egixe esan pelotak antzerakoak zian, baina bai erenak igual min gehiago eman dozkula guztuan ebien, baina mina itxen hasi dian ianan notau da nahi behintzete geizketorri jatela hori eta bai, kostau jate gehiago izan. Partiduaren amaieran ez dakit ezote diozuen Iratiri nabaritu, lesio zantzurik ezote duen izan, muskularki bera etorri da eta zuek uraxe kargatzea izan duzu helburu, pilotaka da gehienak atzera jo dituzu eta partidaren amaieran hori sumatuko zen igotelako noski. Bai, hasieratik oso partidu gogorra izen da, sekigun oso ondo ibiltzen baginan partidua luzia eta gogorra izango zala eta notau da bukaeran asko atzea jundia baitxa ez nire saiatu nahi zatzea botatzen, Goiuri libratzeko eta Irati oso ondo ibili da atzetik eramaten eta nahiz eta harri maue Iratik jasitxe zean, baina bukaeran notau da pixkat partidua luze zoiarrela eta kantzauta gendela gehiago. Eta hemendik zapatu bira, herrian finala Leire horrek urduriago jarriko baltzaitu, jantzu lan izate horrek urduriago sentiaraziko zaitu behar bada. Presio gehiago da, baina guztua, final bat jokatzia ez da zaila, baina errexan izan dabe pozik ez, nahi gustatu gat. Horretarako materiala ere aukeratu beharko duzu eta ez dakit aurreratzerik baduzuen zer nolako pilotak ateratzen edo hautatzen saiatuko zareten, ordurako, finalerako? Ez da, ikusiko hori, ondio ez dakik zeinen kontra tokatu jakun bez, baina tokatzen jakun, nik uste dute bisak diala oso onak eta abertzelako partidu ertetzean, eta hori pelotak pentsauku, bauku denboria pentsatzeko eta pentsauku. Neure partetik azkena, neskak, partida gogorra izan da, 55 minutu iraundu eskuak eta gorputza nola dituzu, Ondo, ni egisa esan ondo sartu naiz eta bukatu nahiko ondo indot eta alde hortatik ni behintzat ondo. Nire kasuen eskuak ondo,
min apurtxu edekot eskuman hor, baina gaur egia esan da ez dut igerri ezebez, horregatik posik, eta fizikoki, ondo, igual oin bero, ez dut sumatzen ezebez, ontxe, ukondoko golpe hori, zelan dagoen, nik uste dut golpe bat izan dela, eta, aste baten, errekuperatuko naz. Gura barik kolpeetxoa eman dizu Goiurik, gorrituta ikusi dizugu inguru hori, baina ez duzu aparteko ezer, ezta? Ez, ontxe, minduta nabaritzen dut, maiteke, atxen hartu dut, maiteke spray hotxagaz emondozte, da, mina gutxitu inda, da, ondo, jarraitzeko ez dago arazorik. Ea, minik eta inolako eragozpenik gabe joaten zareten antzubolako finalera. Eskerrik asko neskak eta gozatu garaipenaz, finalean ikusiko dugu elkar. Vale, eskerrik asko zuri. Hauexek bi irabazleen izak eta bestelako sentsazioekin eta burumakurrako datoz. Geure galderei erantzutera Goiuri eta Irati. Zeuregandik hasiko naiz Irati, partidaren amaiera aldera ez dakit ezote duzun fisikoki muskularki bera egin eta hori ez dakit ezote dizuten igarri aurkariek. Zugana bideratu dituztelako pilota guztiak, pilota gehienak. Negatuk azkenen dena gauden partidu gorra junda, baina, behaien joko azkenen, Goiuri pasatzea zen, eta pelotak atza botatza. Partidu zer ikusia, azkenako negatu intxatza. Partidaren hasieran jokoan sartzea kostata ditu, behar bada berotzeko denbora tarte luzexiagoa behar duzulako, baina baina asistarenetik aurrera partidaren bigarren erdian epelak eman dizkiozu pilotari. Bai, egizan da eskuikin gozak aitzaitu naizela, ezkerrakin asko zobekio, eta hainoan sakeak adidezea ematen bastante gusto sentitu naiz, eta gebadiez peloteoan, batzuk gozatzen ditun beste gutxio, baina hortxe. Eta zuen pilotekin oso deseroso izan duzue, bereziki Leire. Opera jarri ezin da egon delako. Bai, hor pelota bat aukeratu genuna berria ezan, azpitik gehiago hiltzen zana, eta horrekin Goiurik sakean asmatu, eta hor tanto batzukin ditu. Hoi bezala hasieratik Goiuri oldarkor eta tantoak amaintzen saiatzera jo duzu, normala da hori zure jokoan, eta gaur ere horixe islatzen saiatu zara, hasieran behar bada, ez zara gehiegi nabarmendu, baina gero bigarren erdian, harrapatu ala bukatu. Nahi beste, ahoa neurri, aritu zara, langintza horretan. Gure joko izen, Iratik biltzea eta guk aurren nastea batetik bestea. Eta, hasieran, behaiek ongi hasi die, indarrez. Eta, gu hor, saiatu zuloak ikusten, behitzen, baina nik uste pelota erdin uste ginula edo baztertzea edo kosta zaiula eta behaieko aprobetxatu duela guri mina egiteko. Eta partidaren azken tantoetan 16 eta 19 aurrera ez dakit ezote zaretzen aurrelariak zertxo behit kikildu, tantoa bukatzearen premiak berak atzera eraman zaituzte delako une batzuetan presioarekin ez baita arraza jokatzea. Ez, nabaritzen zen ez, tentsioa. Eta, partidu hola dijoala senfinala handi baten, zaila da ez. Neurri hartzean non sartutan honez, seguraski gehienetan gaizkin du, baina bestetan ongi. Baina, gaur holatea da partidue, baien aldeatea da, oso partidu ona indue, biek. Ainoak aurren asko jodo eta Leirek oso ongi eutxi dio. Guk eukitu gure momentuk, baina gero borobiltzea falta izan zaiun ikuste, eta hor beraiek aurratu die eta irabazin du. Eta partidaren azken tantoan Iratiri laguntzearen sartu zara irez eta zuzenean bera lurrera ekorri duzu pilota, ere garaipenik lortzerik izan ez baduzu ere nik uste harro egon behar duzuela zuen buruaz eta egindako txapelketa honaz, neskak ez da? Bai, horregatik ez, batez epena. Txapelketa handi bat zen, lortu du gure helburua zela lehenengo postutan gelditzea eta honea iristea. Gaur ikusi da ez, ze maila da hon eta ez du lortu. Baina arroetxeko modukoa da, oantxe bertan ez gara konstiente nik uste noa iritsigan penakin gaudelako. Baina gero reflexionatzeunen nik uste hobetuko bela. Irakurketa baikorragoa egitea zailagoa da, partida bukatu bezain pronto, txapelketatik kanpo geratu zaretelako, baina hemendik aurrera txapelketa berriak eta helburu berriak ere izango dituzue aurrean. Apirilaren 21 geroztik txapelketa bukatzen denetik aurrera, ez da, neskak? Bai, torko txapelketa asko, nik uste urte borobile espero da, partidu askokin, eta hor ze matek egongo da, helburu berrik lortzen,
eta baita akatsetaz ikasten. Neure partetik azkena, partida gogorra izan da eskuetatik eta fisikoki nola bukatu duzuen eskak? Ez, ongi. Hankak pixatu iteue, baina eskutatik ongi eta moain entrenatzeko gogoz. Irati zeuk nola maitu duzu fisikoki? Ondo, eskutatik da ondo eta fisiko gire ernekatu baino ja ondo. Edarki eskak izango duzu hastia, gorputzari buelta emateko eta indar berritzeko. Eskerrik asko eta altxaburua alik eta lasterren. Eskerrik asko. Hau esek bi galtzaien hitzak eta bestelako sentsazioekin etorri zaizkigu. Elkarrizketara Goiuri eta Irati, normala den moduan, baina pozteko ere bada, Iratik fisikoki ez duelako aparteko ezer. Jera, alde horretatik, nekea eta partidak berak erakarritako eta partidak berak eragindako karga izango zen, baina hori besterik ez da, eta pozten gara alde horretatik. Azkenen aritzen zen tentsio berezi zeola ez, eta horrek normalen giharrak nahi baino gehiago zigortzen ditu, baina arazoik ez balin badauke, hobe ez, azkar bizkortuko delako mendik aurreare. Eta jada arregitzen hasi da, Antzuolako bigarren finalaren bidea, lehendabizikoa Aretxabaletan geratu zen argi duela 2 aste, eta bigarrena jada argitzen hasi da, finalaren erdia osatuta dago, Ruiz Infante eta Galeano Gaztea finalera, eta aurkari duen bikotea duela ere, Ainoak eta Leirek lana eginaraziko diote parean duten bikoteari. Dudik gabe ez, txapelketa guztin zehar erakusten nahi die ez, bikote osona osatu duela, maila handi nahi diela eta galdutako partidu guztik ustet 20 edo galduta dauzkela bat izan ezik, horrek erakusten du txapelketa oso nahi duela eta iristen delare lanzaiek izanen ditu beraien kontra. Penatxoarekin ere joango, ora pixkanaka txapelketa urtzen ari delako, baina gozatu latzak espero behar ditu hemendik aurrera, urrengoa oso bestelako pilotaleku batean, pilotaleku azkar eta jokatzeko esango nuke zail batean jera, Miarritzeko plaza berrin aspaldiko partez berriz ere Lapurdiraino joango gara, Lapurdiraino egingo dugu osteratxoa, Ipar Euskal Herrira, bertako pilotazaleak ere pilota gozez egongo dira, eta bigarren finalerdi horrekin, Iturriaga Orbegozo Barroka Lagirre kombinazioarekin, nik uste asetuko direla, Lapurdi inguruko pilotazaleen gogoak, za? Saiak ere ineu asetzeko, ez? Horri izan ginen ostiralen pilota aukerak eta egiten eta pixka pilotaleku ere probatzen, oso pilotaleku ezberdine da, zuk esan duzun bezala azkarragoa delako, baina aitzakik ez, nik uste pilota egokik ere aukeratu ziela bertan aitzeko, eta guainea lau protagonistak maila ona ematen duen da partidu polit bat ikusi dezakean, ez? Buruz hariko naiz, baina ez dakit ezotetzen duten Irurek ere, Nargoagirre Portugalen da eta beraz Miarritzeko hautaketan ez zuen egoterik izan, ez dakit ezotetzen duten Irurek ere pilota bizien aldeko apustua egin, pilotalekua bera bizia delako. Azkenen min egiten da ez, pilota bizi ateratzen da eta bizitasun pixko bat bado pilotako azpitik emanez min egiten da pilotaleku hortan bereziki, erasorako oso pilotalekua proposa delako eta saiatuko gan ikuste bibikotek hori baliatzen. Eta aldez aurretik, beste partida osagarria gozagarri eder bat ere bai, Aranburuk eta Mugikak jokatuko dute Andre Aldaregiaren eta Olatze Ruiz de Larramendiren aurka, eta zer nolako aukera ederra, baina aldi berean baita presio erantxia ere zarri diozuen Natalia Aranburu Lazkaotar gazteari, gogoz gainezka joango da Miarritzera, baina beterano batekin jokatzea bada zerbait, eta nik uste berak ere barruan izango duela nahikoa urduritasun gorputzaren barrenean. Baina saritu behartzen aldi beren ez, azkenen lan asko iten nahi da, entrenamentutan buru belarri dabil, gero hor, bera promozio mailako finalen egonen da, ongi etorreko zaio partidu hori entrenamendu gise hartuta final horri behi da konfiantza hartzeko, eta zer esan ez gaina maitekin jokatuta, beretza sari bat, eta nik uste politie beretza partidu hori jokatzea. Eta ez dakit ze asmo duzuen, gaur bezala 18 edo 22 programatzea, baina hor Natalerentzat ere minik ez hartzea eta gustura eta fisikoki ongi bukatzea izango da gakoa. Hemendik aste bira, Antzuolan final handia izango duelako Amaia Arrastiarekin batera. Hoi da ez, 18 jokatuko da gaur hemen jokatu den bezala lehenengo partidue, eta berak sentsazioak arditzala, partidu polit batin, gozatu, hango pilotalekuz eta hango den giroaz, eta gero finalen buruelarri pentsatzen jarri. Ez dugu aipatu Jaun Andreok, baina aldaketatxo batekin badator Miarritzeko jaialdia, normalean arratsaldeko 6etan
hasi dira orain arteko larun bat arratsaldetako jaialdi gehienak, baina Miarritzeko antolatzaileek 6:30 legutzea atzeratzea erabaki dute, beraz, ez da 6:00 aurrerako jaialdia izango, 6:30 hasiko da, esan bezala Miarritzeko jaialdi hori, datorren larun batean, hilaren 13an, atariko gisa Natale Aranburuk eta Maite Mujikak Andre Aldaregiaren eta Olatz Ruiz de Larramendiren aurka jokatuko dute, eta berriz ere txapelketan aritu den Aldaregia Olatz Ruiz de Larramendi bikotea ikusteko aukera izango dugu, partida lasaia izango da hori, eta guztiz bestelakoa izango da, Iturriaga Orbegozo Barrokal Agirre bikoteek jokatuko dutena, horre tentzioak izango du zer esan nahiera, baina pilotari denak eta pilotan zaildu nahi duenak horrekin jokatzen ere, ohitu beharko du, nahitan nahi ez. Bai, azkenen, pilotarik olako egun handik bizitzeko ikendu lan, egia da bat tentsio berezia duela, baina horre nahi dozo aldi beren ez, orduan, dena emateateako galau pilotarik eta hobenak irazi dezala. Eta emankizuna agurtu aurretik, beste deitxo bat pilota zalei ikusentzulei, Miarritzeko plaza berrirako, animatu beharko ditugu ez dakit nola doa, sarreren salmenta? Bai, giro ona jarreko da ziur ez, azkenen iparraldera salto ite hori pustu bat izan da, beraiek gogotsu daude, besikaragarri erakutsi dute aurretik, eta beraiek ere promozio hortan lan ona egiten nahi die, beraz, nik uste giro bikaina izanen dela Biarritzen. Halere zaleak badauka sarrerak oraindik eskuratzeko aukera, gogora diezaiozun nondik hartu behar dituen sarrerak, azken unean zalantzati dagoenak. Han bertan izanen da sartzeko aukera, salgai dongo dielako, eta aurretik eskuratu nahi dunak, adospilota.eu eskuragarri izango ditu. Eta bestela, baita finalerako ere, finalean ere izango da. Sarrerak hartzeko aukera, eta hauek esan daia da, emanaldiari amaiera puntua jartzeko moduan gara, esan bezala, Aranburu Mujika Aldaregia Ruiz de Larramendi adiskeiantzazko alenda bizi eta binakako txapelketa nagusiaren, adospilotaren binakako txapelketa nagusiaren, Iturriaga Orbegozo Barrokal Agirre bigarren partida, bigarren finalardia gero. Larun batean Miarritzen, plazar baduzue, zapatu arratsaldera arte. Izan ongi, eguerdion, Iruñetik. Eguerdion.